Neskamutilok, Andreok, jaunok, egunon. 2017 honetan, 5. aldiz antolotu dugu irakurraldi etengabea, Euskararen nazioarteko eguna ospatzeko. Izan zaitezte denok ongi etorri. Aurreko 4 urte hauetan guztietan niri egokitu zait irakurraldiari hasiera emateko ohorea eta plazera. Aurten ordea, ardura hori atsegin ezin handiagoz transmititu behar diot Juan Ramadariaga adiskideari. Iaz, Unai Elorriagaren Ezeperako tranbia novela irakurrita, zentzuzkoa zen aurten haren sekuela edo irakurtzea, eta horrezegatik erabaki genuen orain dela hilabete batzuk gaurkoan espedizioa liburua zatitu, banatu eta denon artean irakurtzea. Etzen hori ordea arrazoi bakarra Juanraren liburua hautatzeko edo hobeki esan da Juanra bera hautatzeko gaur gurekin batera egon zedin. Beste arrazoi askoz pisutsuagoek ekarri dute ona Juanra. Besteak beste, esan nezake Juanrak lotura sendoa duela gure udal honekin, urte askotan jardun baitu ipuin lehiaketako epaile gizara. Esan nezake halaber, idazle eta olerkari bikaina dela, baina batez ere etxe honetan, udaletxe eta herri honetan benetan estimatzen dugula eta dudari gabe adiskide asko dituela. Horrezegatik guztiagatik poz handiz emango diot hitza. Neskamutilok, Andreok, jaunok, zuekin Juan Ramadariaga. Bueno, lehenengo eta behin eskerrak eman behar dizkizuet olako ekitaldi niretzat ukinigarria antolatzen ibili zareten hori. Nola ez, ohore handia da Portugaleten egotea, noiz eta Euskararen eguna ospatu behar duzuen honetan. Ohore bikoitza esan beharko nuke, nire presentzia gustuko duzuelako, baina bestetik ere nire liburu bat hartu duzuelako kontuan irakurketa etenbako hau egin ahal izateko. Euskararen eguna ospatzen dugunean, beti etortzen zaigun lehenengo kontua da Euskara bera, hizkuntza. Ni Euskaldun berria naiz, ez naiz Euskaldun zarra. Nire aitak euskara galdu zuen horietariko bat izan zen. Txikitan euskeraz baino ez zuen egiten, baina gerra garai ondoreko garai haietan sufrikario handia pairatu izan zuen euskerak berak eta berak galdu egin zuen euskara. Ni gogoratzen dut aita amamarekin juntatzen zenean, biak olako hitz batzuk eta trukatzen dituten euskeraz, baina batez ere gero gaztelaniaz. Eta niri tokazu ditzaidan behin, hemen dauden neskamutien antzeko adinarekin, 7-8 urterekin, askotan gelditzen nintzen nire aiton amonekin. Eta goratzen dut, eurek kristona legina egiten zuten gaztelaniaz egiteko nirekin. Artean nik ez nuen euskeraz entzuten, eta ez nuen ezer ulertzen. Orduan, denboraren poderioz, denborak aurrera egin ahala konturatu nintzen, eurek alegin egin beharrean, onena izango zala, nik euskera ikastea, ezta? Olako sasoietan, eta idazle handi batek esan zuen bezala, zerbait apurtu zitzaidan bihotzean krak, eta erabaki nuen euskara ikastea. Ja gaztetan euskara ikasi nuen, euskara ikasita gero egin nuen izan zen gero Bizkaiera ikasi, ibili nintzen iparraldean Xiberura ere ikasten, eta hainbat tokitan euskara maite nuen eta horrekin egin nuen aurrera. Hori izan zen nolabait nire burruka personala euskaraekiko, zuetako beste askok izan duzuena seguruenik. Baina arrezkero filologia ikasi nuen, euskararekiko maitasuna puztu egin zitzaidan barruan eta hasi nintzen idazten. Idatzi nituen lehenengo olerkiekin sari bat irabazi nuen. Bapatean bilakatu nintzen euskal literaturaren gazteen arteko etorkizun handia zuen idazle bat. Gero hori pixka eta parkatzen duzu eta segitzen duzu zure etxean idazten eta idazten eta idazten.
garai haietan hasi zitzaidan mendiarekiko grina ere pizten eta hainbat bidaia ere egin nituen. Eta beti ere hasten nintzen oharrak edo bidaia egunkariak edo bidaia kuadernoak euskeraz apunteak hartzen eta gero zeozer idazteko. Eta handik sortu zen duela urte batzuk, orain zuek irakurri behar duzuen liburu horretako zati horiek, ezta? Handik hartutako zatiak apuntatuta, ekarri nituen etxera eta forma eman nion, handik idatzitako guzti horri, liburu forma eman nion. Jende asko esan dit asko gustatu egin zaiola liburua, ni ere pixkat harritu da ibili nintzen lehenengo urtean, 1000 ale eta saldu zirela esan zidatenean, eta horren ostean etorri da hau eta berriz esan behar dut. Bidaia luze, euskeraz ikasten hasi nintzenetik, bidaia luze horretan aritu naizen arte, orain arte, gaur egun arte, euskarak gauza asko eman dizkit. Eta, horietariko bada, hemen zuekin egun hau partekatu alizatea. Osea, berriz, eskerrik asko. Eta, niri egokitu zaidan zatia irakurriko dut, zorionez lehena da, eta gero jakingo duzu zer dan liburu. Eta liburu honetan pixka kontatzen dudana da, hainbat espedizio egin izan ditut Himalaian, eta Zixapagma da, badakizu 14.000 metrotako mendi daudela Himalaian, kate horretan, eta hainbat egin ditut, baina berezinetako bat niretzat Zixapagma izan zen, txikienetako bat da, txikiena, baina oso ederra, oso polita, Tibeten sartuta dago, ordoki edo lautada luzeen gainean dago, paisaia ikaragarria da, zoragarria, eta oso espedizio berezia izan zen niretzat, ezta? Eta handik sortutako pentsakizunak eta kontakizunak eta bildu nituen liburu honetan, espedizioa. Eta liburua horrela hasten da. Behin galdu nintzen, ez dut ondo gogoratzen zein zen hiria. Ez eta zehazki, zenbat urte nituen, 12 bat agian. Saltokan indoan arlauza, burua altxatu barik. Gurasoak nonbait, elkarri mokoka zijoazelarik, eskaparate bati begira lotu eta nik nire bideari jarraitu nion. Arlauzaz, arlauza, bat zuri, bestea gorri, jauzika. Halako batean, mundu arrotz batean sentitu nintzen, etxean ez bezala. Ez hitzaidan hala ere inolako alarmarik piztu. Apopilo geunden pentsioaren izena erraz gomutatzen nuenez, edozein amaren itxura zuen lehen emakumeari, aneto pentsioa non zegoen galdetu nion. Galdu egin zara? Galduaren arpegia nuen nonbait. Ez, erantzun nion lakonikoki. Kaleetako geometria kurritu nuen, emakumea anonimoak adierazi zidan lekuraino. Aneto hor zegoen. Atean lotu nintzen gurasoen zain. Agertu zirenean, amak azken metroetan egin zuen korrikaldiak dardarazi ninduen. Artean ez nuen inoiz ama karraderan ikusi. Aita lasai egon mugitzen zen beti. Estu bezarkatu ninduen lehenak, eta ezen berbasko lintxamendurik egon bigarrenaren partetik. Galdu egin zara? Berak ere. Ez, erantzunuen bigarrenez. Arrezkero ez naiz inoiz, eta inon berriz galdu. Galdu aditzak duen esanai esplizituan, alegia, berdin zait non nagoen. Ez dakit nola galdu naitekeen. Sasoi hartan aldiz, burua galdu nuen instan batez. Kalentura nuen gau batean, gertatu zitzaidan. Lehen, loalditik, izerditan esnatu nintzen. Gelako ilunpean nengoen. Iluntasuna galaxiaren espazioa iruditu zitzaidan. Bat batean, munduaren amaieran, pentsatu nuen. Lurra desagertuz gero, beste zer egon zean, zer izango zen nitaz. Gurasoak hil egingo zirela, eta infinitu beltz horretan.
irauterik ez legokela, dena ustasuna zela ezereza. Ezerezaren kontzeptua asimilatu nuen ziplo. Une klaustrofobikoan, amari, deika hasi nitzaino, etortzeko, mesedez, etortzeko. Ez du, bezarkatu ninduen berriz. Ez dut zuek hiltzerik nahi, esaten nion malkotan. Ez gara hilko, lastana. Hil ziren, zahartu barik, galerak hortik aurrera hasi ziren, bestelakoak. Beste inoiz edozein amaren itxura zuen emakumezko arekin amets ere egin dut. Nire amak non nengoen galdetzen zion, eta nik espazio definigaitz batetik esena horren aurrean hemen esaten nuen txilioka. Toki ilun askotan klaustrofobia sentitu izan dut beti, eta fobia horri kriptofobia ere gehitu zaio. Toki estu eta txikiak ez ditut jasaten. Absurdua eman dezakeen arren, ezerezaren kontrako antidotoa behar dut. Espazioa, dimentsioak, alturak, finean distantziak. Luze laburren bilaketa horrek, aneto pentsiora bezala mendietara eraman ninduen behin. Ez dut bide hori abandonatu. Indiako kartografia zerbitzuaren arabera, 23 zenbakidon gailurrak Goizazan izena izan zuen urteetan. Goizazanen itzulpena santuaren lekua da. Inzen saskritorren sorrera ez dago batere argi, baina Goizakun lakuaren eremu misterotsutik datorkiola uste da. Nepalgo mugatik gertu dagoen urere murretara hinduak joaten dira urtero pelegrinazioa etenbakoan. Zibak han sartu baitzuen bere zardea, eta laku horiek zorrarazi. Geroago, Zizapagma izena etorri zen, belaz eskordokia mendean dituen gaina adierazteko. Txinatarrek Tibet kolonizazio odoltsuaren bitartez menperatu zutenean, Kaosentzanfen izena ezarri zioten harrizko eta lurrezko muraia altuari. Baina txinatarrek diotela, urrun eta bakartuta dagoen mendi zuria Zizapagma deitzen dute alpinista guztiek aspalditik. Niretzat beti izan da Zizapagma. Tibeteko errisketatik goiko lautadetara haziendak bazkatzera eraman ohi zituztenek ikusi zuten lehen aldiz. Beinola mendi apartatua, han zegoen beti egoten zen han. Horixe bera deskubritu zuten Everest mendi erraldoiaren bila zebiltzan errekonozimendu geografikorako bataioiko lehen gizon europarrek. Han zegoen 23 zenbakidun gailurra zen. Txomolungmara abiatu ziren lehen espedizioak ere antze jo zuten begiz, baina ez zioten kasu handirik egin. Everesti ez baitzion inolako itzalik egiten. Peter Aufschneider eta Heinrich Harrer preso ieslariek marraztu zuten lehenengoz mendiaren zozlaia. 1945 izan zen, dera dun presondegitik hanka egin zutenean. 6 urte ziegetan eman ostean gerra preso. Iesaldi epiko horretan mendieran begietarazo egiteko tartea hartu omen zuten, eta paper batean marrazteko ere bai. Aufschneider eta Harrer esploratzaile talde alemaniar eta austriar bateko kideak ziren, eta Nanga parbeteko eremu menditsua esploratu ostean Indiako ipar mendebaldean Karatzi inguruan zebiltzan nengoenean Bigarren Mundu Gerra piztu zenean. Atxilotu eta kartzelatu egin zituzten. Harrer nazia zen garai hartan, 27 urterekin. 1953an liburu bat plazaratu zuen, 7 urte Tibeten. Hain, ostean, ekildeko beste makaru, begizudunak, bastuek ere ikusi eta argietan hartu zuten mendi testiara tosua. Toni Agen geologo zuitarra izan zen horrieteko bat, eta bestea,
lur horrikeko maitasun eskute bateak multzututa. Toki horretara 6 urte geroago, mundu arrisko bakoan, berri zitultzi zean Petar Aufschneider. Halarik ere, mendiaren honietan urtibiltzeko lehen ahalegin ustela egin zuenean ez zen izan arrestian apardutiko ezein. Bil Termak geroago munduko mendiari galtuna zapalduko zuen Tenzin Norgay, zerparen laguntzarekin. Mila bederatziehun eta berrogeita bederatzi. Han, Goratzuk espideko txiki bat osasun zuen, laguntzan Imal Balaira, Goratzan gurizteko eta Zizna Pagmatin, gertuen egon zen izakia izan zen garai hartan. Tilmanek hainbat espediziotan hartu zuen esku. Keniako mendi zorrotxetako hegoaldiak egin zituen, eta 1936an Nanda Devi mendi sagaratuaren ertxetan goran eskalatu zuen harik eta tontorrek jaino hendu zen arte. Urte batzu geroago, Mitxief izeneko izanotxia erosi eta hala Basterurrun eta ezezagunetarako bidaiak egiteari ekin zion. Malvinas eta Rio de Janeiro jomugen artean naufragatu eta desagertu egin zen halako batean. Baina une fatidiko hori heldu baino urte batzuk lehenago Eric Shipton mendizale dislexikoaren laguna egin zen. Harekin Kenia mendiaren mendebaldeko ertz eskalatu gabekoa igo zuen. Eta Rubensori mendilerroan eta Balentxiriaz beteriko igoaldiga egin zituen biok. Tilmak Everesteko epopeiaren gakoa izan zen bere parte hartzearekin. Baina Shipton izan zen lehenea gure planetako mendikaterik handiena bizitatzen. Eric Shipton, Fran Smithy eta Raymond Green, Graham Greene idazlearen anaia, hirukoteak beste alpinista batzuekin batera, Kamet mendira egin zuen espedizioa, 1931an. Garai hartan, gizakiak zapalduriko mendirik altuena zen. Urte batzuk geroago, Shiptonek eta Tilmanek munduko mendirik altunerako erasoetan parte hartu zuten. Eta 1928an, saiorik interesgarriaren antolatzaileak izan ziren. Iparretik, hasi zizkitzaion Mokoka mendiari eta hark bere amarru guztiak erakutsi zizkien. Iparleporak heltzeko gainditu behar diren malda ikezuetan. Erruolde batek Shipton eta Percy Wins Harry alpinistak tragatu zituen. Urte batzuk lehenago zazpi zamarketarik desagertu ziren toki berean. Halarik ere, honik atera ahal izan ziren elur metakete den presiopetik. Eta hurrengo urtetan, Everest mendian konkistatzeko ahaleginean parte hartu zuten. 1930ko hamarkadan, mendi horretara egin ziren espedizioetan veteranoa izan zen Eric Earl Shipton, eta halako batean 8.500 metrora heltzea erdietzi zuen. Urte batzuk geroago, mendiaren hegoaldetik gailurrerainoko zabalduko zen bidearen errekonozimendua berak egin zuen. Win Harris berriz, iparrekialdetik egin zen saioan aritu zen indartsu. Eta berak kauzitu zuen, ezustean, Irvin mendizaleak 1924an, ertz horretan egin zen inoizko saiorik epiko eta famatuenean galdu zuen bioleta. Andrew Cumming Irvin, 21 urteko gazte ederra zen, espedizio horretarako aukeratu zutenean. Oso entusiasta zen, baina ibilbide alpinistiko eskasekoa eta zerikusirik ez badu ere androginoegia agian. Maiorik berak sokakide hartu zuen tontorrenainoko saioa egiteko, Noel Odell kolega eskarmentudunagoaren ordez.
Ebatzi horren atzean arrazoi homoerotikoak bazirela aipatu izan da, baina ezin izan da inoiz ere demostratu. 1924ko ekainaren 8an, Maiorik eta Irvinek erebesteko gailurrentzako ekinaldia egin zuten, eta koindaira bilaketu ziren, ez ziren inoiz ere itzuli. Ez dakigu tontorrera heldu baino lehen, desagertu ote ziren, edo ura zapaldu ondoren erori ote ziren, amildegi hartu haietatik. Noel Edward Odell izan zen biak bizirik ikusi zituen azken pertsona. Maiori garai hartako eskalatxairerik onena zen, askorentzat. 1989ko maiatzaren batean, bere gorpuzkin izoztuak topatu ziren Everest mendiaren maldeetan. 8.170 metrotan galdu ziren. Eroriko baten ondorengo haustura gogorrak zituen ezurduran. Eskumako hanka frakturatuta zuen eta besoak harrietan itzalturik. Gehiago ez erortzeko alegin efimeroa egin nahiko balu bezala. Bizitza efimeroa, arnaz efimeroaren truke. Gerriaren eta bizkarraren bueltan sok apurtuaren zatiak zituen. Istripua alimaleko erorikoa izan zen seinale. Amerikar espedizio batek kauzitu zuen zenbait elementu pertsonal agertu ziren jakaren barruko poltsikoetan. Oxigeno kontsumorako zehaztapenen gaineko zirriborroak, zehazki kalkulatuak, erositako eskularru pare baten faktura txikia, ezin asmaturiko presioarekin, lori zati hartu bat, piztiloak, kolorigatuzko petaloak, polinizazio faltsurako elementuak, eguzkitarako beta aurreko kraskatuak, eriotxan eguzkirik ez, eskalatzen ari ziren mendiaren argazki desenfokatu bat, bizitzari begiratzeko modu evidentziala, desenfokea eta eraberean faszinazioa. Eta lehen horri aldean, You Have Given Me the Greatest Possible Happiness, dedikatoria zekarren liburu txiki bat. Liburu honen tituloa The Voyage Out, bidaiaren amaiera zen. Malorik, mendirako jitea sentitu baino lehen, Winchester Collegeen egin zituen ikasketak. Han, harreman estua izan zuen Bloomsbury taldeko hainbat idazle. Edward Morgan Forster, Catherine Mansfield, Gerald Brennan, filosofo. Bertrand Russell, Ludwig Wittgenstein, pintore. Dora Carrington, Vanessa Bell, Duncan Grant eta arte kritikorekin. Roger Fry eta Clive Bell. Talde hura Virginia Stephen idazlearen etxean biltzen hasi zen hasierako saioetan. Hura izan baitzen zirkuluaren sustatzaileetako bat. Virginia Stephenek senarraren abizena hartu zuen, behin eskonduz gero. Senarra Leonard Sidney Wolfe zen. Idazle hori 1900 eta 1941 martxoaren 28an bere berokirik kutunena jantzi. Haren poltsikoetan harriak sartu eta bere etxetik gertu iragaten zen ous errekara, bere burua bota aurretik. Literaturaren ikurra bilakatu zen. Maloriren gorpua 75 urtetan ez zuten topatu. Virginia Woolfena hilabetea pasatutakoan atera zuten ibaitik. Biak ala biak zuri. Virginia Woolfek idatzi zuen lehen liburua The Voyage Out izan zen, gardentasuna eta bizitzaren frakasoak. Malorik liburu hau gailurrera eraman nahi izan zuen. Helburua zen atabikoak betetzera bultzatu zuen, kosta, lain kosta. Ezin izan zuen baina, gazte hil ziren biak. Gazte eta berde, plazerra dina min. Nik ere liburu bat eraman nahi dut Xixapakmako gailurrera. Esperako tranbia, Unai Elorriagak idatzitako liburuko protagonista Lukas da. Askotan gogoratzen naiz harekin. Askotan mintzatu naiz harekin. Katmandu, Nepalgo hiriburua. Apirilaren 13an heldu gara espiritualitatez beteriko hiri kaotiko honetara. Anabasa, mistika eta jendetza kopuru berean, eta mila begikune bazter guztietan namaste atseginean. Birikak atz arraroz betetzen dira hemen. Koloreak ostadarraren anonimoak dira, bestelakoak. Kaleetatik paseoan aritzea abentura hutsa da Katmandun. Jende mordoa dabil ara ona, ikustatzeari etekin handiena atera nahian. Ikusteko hiria baita Katmandu.
Edozein txoko izaten da adierazgarria. Hiritik bertatik, kanpo ere edatzen da giro berbera. Jendea apalagoa agian, baina koloreak, usainak eta iruditeriak ez du parerik. Animalia izutu baten begiekin munduratzen zara goizero hemen. Elefantea zara, gepardo harina, begi handidun jirafa, antilope izukoia, errinozero kubiko grisa. Katmandu asegaitza da, gure kuriositatea bezala. Ikusi diot, barneko mamuak buruko inkontzentziari. Eta begiratzen ez naiz nekatzen. Begira eta begira, play sakatuta baneuka legez. Baina etorrera honen zioa ez dago deskalabruzko hiri honetan. Beste zerbait ikustera ere heldu gara honaino. Mendizaleak gara, mendi altu bat igo nahi dugu. Sisa Pagma da lautada guztien gainetik altzatzen den mendi zuria. Tibeten dago, horra nahi dugu. Nialan herrian hasten da Tibetekiko kontaktu hau. Bertatik ikusiko ditugu lehen aldiz erraldoiaren 8.057 metroak. Ez du horren altua emango, seguru. Alarik ere, handik ona naiz, eta irian eman beharreko orduak probestu behar dira. Minutuen, iragaite azkarrak begiak, itxiera azten dizkit. Kaleek, eskaitzen dutena beranatxaren saiatzen naiz une orotan. Begiekin fotografiatzen, baina karrika hauek estuegiak dira. Bizikleta lar dago, jende zamalda. Rizok edo bidaiariak garraiatzeko bizikleta ulkidun bereziak leku orotarik. Zora behatzekoa da. Berriz, zirkulazio zaratatxoaren itsasoan pulunpatuz, autozahar batean paketaturik. Pasupatinak izeneko jainkotegi hinduista bizitatzera joan naiz. Pasupatinat jainkotegian horrelako asko daude, zuriz eta gorriz margoturik. Oial larainaz bildurik lasai, sekulako porroak erretzen, meditatzen kantuan, kontemplazioan murgildurik, nirbanatik geroz eta hurbilago, baina toki hau ez da famatua morroi hauek bizitzaren perfekzioa topatu dutelako berton. Hemen bizitzaren beste perfekzio mota bat ageri da, heriotza. Bere Maria gangen sakratu handia amaitzen den Bagmati erreka loiaren urertzetan errausketak egiten dira. Heriotza ikus daiteke, heriotza entzun daiteke eta heriotza usain daiteke. Eta gaur ez da salbuespena izango, salbuespenak oso urrun metatzen dira. Bokazioa dago nonbait horretarako, hemen ez, errealitatearen parametro ertziak aplikatzen dira taigabe. Inolako meriturik egin gabe, hemen errealitatea agerpena da. Errekarien parez pare egurmeta jarri dira eta gainean neskato baten gorpua. 10-11 urte agian, alabe txikia edonorentzat. Gurasoek, zinbat metotara astindurik, nekatu aurpegikeria dutelarik, laseria eta aminaren ziztada sarkorra jasatzen dute sufrikoaren aierun nabarmenik gabe, oinarturik balekate bezala. Etxetik, oinainoko bidean, izurik dauzkate izuri beherrako anpolu guztiak, aireraturik negarintziri eta erosta guztiak ondo deitoraturik lurrean datzan alaba txikia. Neskatoari arropa guztiak erantzi, hauek errekara bota eta zetasko oial berritan bestiturik egurmetaren inguruan jirabira zenbait egin dute haren gorpuari eusten dioten gizonbik. Gero, lurrotzean laga eta begitarte samurra estalgabetu diote. Arro zuria ahoan eta eskuetan jarri diote eta lepo bueltan laranja lorezko idunekoa. Lastoa erabili dute egurmeta iziotzeko, zua dator, eraginetik baletor bezala. Egurrak zua hartu du harin eta hasierako usaina errezunda bilakatu da, pitinka. Kiratz lodia ezin pairatzerainokoa. Bere etorkizunarekin ere jostari dabilen mutil ahul indarge batek aga baten bidez zaindu du zua, harik eta dena errautz izan den arte. Soberakinak eta gaizki erretako gorputzatalen bat errekara bultzatu ditu narran, inolako urrikalmenik gabe. Baina zamurki, inguruan dabiltzen txakur gozetiek ganges handian agorizektako hinduistek egiten duten bezala, janez desaten. Bairaba jaunaren urtzaileek diren agoriek gaizki erretako gorpua jaten dituzte, nekrokanibalismoa egiten dute, egintza horrek botere bereziak ematen dizkiolakoan.
Neskatoa ez da, errautz bihurtu da. Orain gurasoek nare egin dezaketelo. Alaba maitea, paradisurako bidean daia da. Egun harima, errenditzeko kinkan dagoela. Nire buru gainean ikusi ditut lehenengo izarrak, gaua datorren seinale. Izarrak zeruan nola, ala Bahmati errekan lore erreak. Gau horretan ez dut lorik egingo. Egun batzuk barru bizitatuko dugun Tibet herrialdean darabiltzaten hileta errituak bestelakoak dira. Badia, bederen pribatuagoak. Tibetarretatik gehienek hilondoen beste gizaki, jainko edo animali baten figura berragituko direlako ustea izaten dute. Egindako ekintza on edo gaiztoen arabera modu baten edo bestean agituko da. Batzuetan ez dituzte euren hilakoen gorpuak erretzen. Gorpu bat errautz bilakatzerainoko egurrik lurralde osoa arakatu ere, nekez topa daitekelako. Eta tibetar pobreenek ez dituzte gorpuak baltzamatzen. Giletatoan gorputzatalak tolesten dizkiete, budak balira legez, otoitzitzuran. Defuntuak tankera hori ardezan, txaleko zenbait jastin dizkiote atzeko zaurrera. Ben jantzita, garutz beteriko pertz batean sarrazten dute. Modu horretan, putrefakzioaren prozesuan jarriesten zizkion izurkinak garo multzukoak urrupatuko ditu. Garo hori irina egiteko erabiliko da gero. Hala ere, pertsona garrantzitsuen hilotzak ondo kontserbatzeko tibetarrek bi modu bitzi dituzte. Tipikoena hau, meditazio jarreraren esarritako gorpua gatzez beteriko kutxa batean sartzen dute. Putrefakzioaren likidoek gatzori bustitzen dutenean apartatu eta kendu egiten da, eta haren ordez berria sartzen da. Defuntua, horrela, zenbait hilabete egongo da gatzezko azka horretan. Gatzaren ondorioz, gorpua zikatu eta gogortu egingo da momifikatzen den arte. Gatz hori gero saldu egiten da garesti. Hainbat eritasunen kontrako antidoto ezin hobetzat hartzen baita. Hau da bigarren era. Gorpua guruinean irakiten da. Harik eta haragia gogortzen den arte. Modu horretan lortzen diren momiei mardon jezaten zaie. Guruina gatzarekin gertatu den bezala garesti saltzen da, erromesen artean. Hainbat gaixotasunen kontrako botikarik onena omen da eta, baina hori lan handiekin baino ez da egiten. Egurra biltzea badago, gorpuak erretzen dira, baina baso eskazia handiago Tibeteko ordoki altuetan. Parajidor horietan, hildakoak lurperatzeko ofizio horretan diharduen zori gaiztokoak hildako miserableen gorputzadarrak laurdenkatu ostean zaiei eskaintzen dizkie. Ezurrak oro zuritu dizaten. Bat izan zenak zatiturik amaitzen du. Bizitzaren ondokoa, bizitza bera bezain garratz eta simple. Goiz honetan eguraldi lardatza dugu arren. Oinak inora bidean luzatzen hasi naiz, bata bestearen atzetik edo aurretik, nora bidea nora ezean litzaturik baitago. Gerturatzen zaizkidan umei izena galdetzen diet, tapaiko nahamkejo? Zerrenda luzea egin dut kale meherretatik ibilki, izan ere. Hemengo umeak ez dira bat ere lotxorrak, eta zerbaiten eske urreratzen dira harin-harin. Neskato txiki bikote bat nire itzalarena egiten ibili da, gogaitu gabe, denbora desentez. Atzean josita izango banitu bezala, hasieran ulertzen ez nuen zerbaiten eske aritu dira jotaki. Lauzpabost urtekoak zirela ikusi dut begiak haien pilotatzu beltzetan pausatu ditudanean. Oso politak ziren, begitarde ederrekoak. Sanpu esaten zuten edo horize ulertu dut. Sanpu? Ze ondo eziak, garbitziko gauzak eskatzen dituzte, pentsatu dut nire kautan. Eta nola ez, garestia bazen ere erosi egin diet sanpu dontzua. Pozik alde egin dute, zein erraza, baina nire buruan deserauzu sentitu naiz. Zein arraroa sanpua eskatzea. Kale kantoira heldutakoan, han eskutaturik nengoela, zertan ari ziren ohartu naiz. Erositako sanpua amari eman diote, eta ama lasai-lasai saltzailearen gana bueltatu da, eta sanpu ibiltaria itzuli dio.
Saltzaileak niregandik lortutako rupia batzuk eskuratuta, amari euneko enbeste eman eta guztiok pozik. Dirua bientzat, umeek oparitzoren bat jasoko dute eta turista memeloak erositako zanpua bere betiko tokian. Orduan, turista memeloagotu eginda. Zozegurik eza ezin ezitu, baina euskal atxotitzak eman dit barealdia. Galdu behar denean gorde ezin liteke. Eta ernegazioa ez dit total kendu, baina egia da, non fida hangal. Bai, baina eskasitakoa honela laburtzen da, behin bai, bitan ez. Handik aurrera kale estuetatik barrena abiatu naiz berriz. Ume haien begi ederrak ein batean begi malmultzak izan zitezkeelako ideia burutik kendu ezinik. Edertasuna maltzurkeriaz jantzita. Lineak. Arratsaldeko ordu dezente pasatzen ditut Katamudoko Tamel asunean dagoen Pilgrims Book House liburu dendan. Miserigarria zen tokia. Eta ditz preteritoak erabili behar ditut. 1984an Nadram Tiguari jabeak zabaldu zuen denda 2013ko maiatzaren 17an. Errebaitzen osoki eta triskantza alejandrinoa gauzatu izan ere milaka eta milaka ale kiskaldi ziren sugarretan. Flora mineral eta faunari buruzko lan ikaragarriez gain, heterosismoa, eta yoga, indiako filosofia, arkitektura, bidaiak, hainbat izunetako literaturak edo gure herrialdera neskek iritsitako ziren Himalaian egindako behielako espedizio hainitzen kronika fantastikoak ere topa daitezke. Liburuz muskurtu dauden apalategian zintxilik ematen ditut minutu asko. Norabegaturik mendikate handiaren oinatan zabaltzen diren katolikekiko nire jakin mina hasi naiz hiri honetara heldu nintzen lehen aldian. Liburu batzuk erosi nuen, berlatxe bat Michael Jutek izkitutako Himalaian Voices. Han introdukzion zu modern Nepali literaturen izan zuen. Autore garaikideen lanik apagarrietan zeto zen. Obra horretan Nepalik eta ezuna den banira girizen poemak irakatsu daitezke. Bestea Kochiko Omori Agarizkilarien Over the Himalaya liburu lauskizuzena izan zen. Mendi liburuetan preziatuenetakotzat dut Omoriren lan hori kutunena. Buk horretan Pilatus Porter PC6 hegazkinetik Aeromax 015 kamerarekin altuera handiena hartutako 45 argazki eta hainbat mapak dimurtzen zaituzte horrietan barneratu ahala. 100 aldiz ahaztaturiko eta eskukaturiko horriotan Himalaiako mendirik goratienak daude angelu perfektuetatik fotografiaturik 8.000 metroetatik gora altxatzen diren handienak eta altuera horretan ia aldegatzen diren beste txundigarri asko. Guztiak kolorez apaindurik eta dekoratu itxelan. Koitziro Omorik ondutako lanak saletasun pribatu bat zorrarazi zidan. Imagina horietan balizko igualdietarako linea berriak trazatzen ditut grinatxu. Delineatzaile bihurtu ninduen Omorik. Berari esker ametsetan bada ere igoera sinestezinak egin ditut nire begiekin eta irudimenarekin baino ez. Nik trazaturiko linea batzuk beste alpinista batzuek igotako bide birakatu dira geroa. Arro sentitzekoa da gero horrela ere bide desafiatzaile zenbaitetatik gailurreratu naiz derrepente zizapagman.
Agian beti izan naiz linea diseinatzailea, baina horietariko asko bere sokertu zaizkit. Ama, argian ekatu zen, jendea lo hartzera zijoan. Aditzen zen soinu bakarra bat bateko euri jasak teilatuaren kontra sortu nahi zuen melodiarena zen. Karriken arteko ibilguek nekatuta eraman ninduen oe ertzeraino. Arrapaladan hartu ninduen niloak, eta ametzaren ateetan nengoela Katmanduko bizimodu koatikoa aurkeztu zitzaidan era onirikoan. Oihuak, ahotsak, jendea antuetan eta arrotzak. Hitz harkorrak, soinu iturri, agortezinak guztiek infernu nahasmen baten murgilarazi ninduten. Eta ezin eramanezko amets horren erdian egunotan ikasitako hitz zenbaitek beretasuna ekarri zuten nire loaldira. Ume batzuk ziren, plaza zuri baten erdian, zerbait abesten bezala. Hitzak entzuten nintuen. Ama adibidez, hemen ama esaten dute. Laguna zahati, erreka kola, patata ahalu, urberoa taato paani, zoriontzua kusi, txikia sano, behar bada ola, semea txoro, alaba txori, eta txoria txaro. Zukarretik desertzioan altzatu nintzen, aurpegian zeinalen nuen makal nengoela, abandonatu egin nuen neure burua eta dena hasi zen. Apirirak 14, ni halam. Katmandutik egun batean etorri gara herri honetaraino, 3.800 metro. Goizeko 5 itxartu gara ospa egiteko. Hango, Zargoritik ieska hemengo freskurara heldu gara. Hala, mendiak, bailarak, natura bizi batek ongietorria eman digute. Ez naiz, baina onaino bakarrik etorri. 1987an, Hego Amerikako handiena igo nuen, Aconcagua. Altuerak emandako polikromia espazialak koska bat gehiago egitera eraman ninduen. Urrengurteko udan, 7.000 metro pasatxo dituen Indiako Zatopan zorrotxe igotzera abiatu nintzen lagun kuadrilla baten barruan. Nafarrak, Bizkaitarrak eta Katalan bat bildu ginen bidaia zoragarri hartan. Etxekoak ninduenak lagun handiak ziren, baina patuak Kataluniako kankailoarekin adizkitu ninduen. Han sortu zen harremana, Himalayan gorpuztu da beti, izan ere 8.000 metro baino gehiagoko mendietara egin ditugun espedizio guztietan elkarrekin joan gara. Jaume Giberna du izena. Bizitza nire adineko pasioz bizi duen alpinista, jakintsu, koherente, hausikin eta trauskila. Ralph Dukmovitzek Kurt ezinena jarri zion Baltoro glaziarra bizitatu genuen lehen okazio hartan. Nire lehen 8.000-kora abiatu nintzen, 2 katalanekin. Bat aipatutako Jaume, bestea Jordi, dagoeneko euskal herritar bilakatu dena. Antxe hasi nintzen katalana ikaste. Lehena altueran biltzen zait, bigarrena sokakide daukat mundu osoko horma eta izotz jauzi zutetan. Bera dut lagun mina, lurrera lotzen nauena. Jaume data eta datu bilgunea da. Zein urteetan norekin eta nork igon zuen ertzura bera jakingo du. Manaz luraz egin zen 3. igoaldian zijoa zen alpinisten jatorriak ere jakin ditzake. Altuerak, graduak, zailtasunak eta bereziki datak eta izenak. Berarekin pasatu ditut altueran, denda barruan, unerik berezienak, guztiak soberan daudelako hitzik esan barik, isiltasunean, sentsazioak partekatuz, hartu beharreko erabakiak barneratuz. Astezina, txoiuko tontorrean elkarri eman genion bezarkada,
nik utzitako lumasko trajea zeraman jantzita. Bertan eman nion opari. Gailur hartan, moltes grazier, jaume, niotzen bitartean. Energia trukatzen dugu besarkada bakoitzarekin. Jordirekin berdin gertatu zitzaidan Everesteko gailurrean. Inoiz inori eman diodan besarkadarik altuena izan zen ura, eta estuena ere bai, betiko gara loturik. Jaumerekin batera, Pepe dator, Pepe tei, 25 urte daramatzate elkarrekin eskalatzen, betiko daude loturik. Lotura hitza gustatzen zait, desbesarkatu ez. Bazterrak ondiokarren gormutatzen ditugu duela urte batzuk, Txoiu mendira abiatu ginenok. Etxeak eta txinatarrak kopuru berean hasi dira herrian, baina alarik ere lehen zantzu tibetarrak erra sumatzen dira hemen. Jak bitziak ageri dira malda pikoetan, otoitzo jalak nonai, granatera jotzen duen janskera, lehen templu budistak eta begitarte beltzaranak ere bai. Tasigelek hasi gara esaten agur moduan, bi aurrak sudur parean batzean, hala egiten dute Tibeten. Nire petatea ez da gertu, ez da Katmanduko aireportura nirekin ailegatu. Pilulak ezin izango ditut hartu, arropa desente galdu dut. Gauza berri batzuk erosi behar izan ditut mendirako, ezinbestez, lo egiteko zaku ona erosi behar izan dut, geroak gorputzean betiko sartuko zaidan hotzak kontrakoa esango didate datorren hilean. Bizarra egingo dudanerako aparra, azalean lertxuna gorrizkara dakarren txinatar kuadernotzoa idazteko. Nire usadioarekin bat ez datorren galtzontzio ez du hortera parea, eskularru batzuk, tirita tristeak. Bidaia ez zait oso luzea egin. Agien loku luskatxo batzuk kateatu ditudalako, autobusean. Konturatu orduko kodarin geunden. Muga da toki hau. Punto honetan, Txinaren botere despotaren erakustaldia egiten da. Guretzat Nepal amaitzen da, eta Tibet ikaragarri hasten da. Txinatarrekin ez dugu ezer jakin nahi. Traste guztiak alde batetik bestera sama eramalei esker, igaroarazi garraio bideak ezin dira hemendik pasatu, eta kamioi aldrak metatzen dira mugaren bi aldeetan. Eta gorantz abiatu gara bihurgune. Niala merantz altuera keskatzen gaitu. Egi esan horize izaten da. Beti keska, altuerak keska, eta era berean sarma. 6 ordu gehiago etxearekin konparatuta. Guretzat hiru Tibeten kaosa denborarekin ez dugu jakingo zein ordutan bizi garen ez eta beharrik ere lehen argiekin itxartu eta azkenik loak hartu horrela jokatuko dugu hemendik, aintzinera. Nialamen dagoen aterpe bakarrekoak, afariak, baskariak, gosariak, puti izeneko neskak banatzen dizkigu irribarretxu egunero irribarre bera. Zoriontsua da. Inguratzen duen miseria horretan oso begi politak ditu. Ez diogu ezer ere konprenditzen, salbu eta toosek eskerrik asko esaten digunean. Berbala pikoa da eta osera ederrekoa dituen 15 edo 16 urtek. Loi joaten da jantzita egunero elkarren baitu arropa bera. Gure naskarako lan egiten duen sukaldeak ez du osasun ministerioak. Jarritako inolako kalitate kontrolik gaindituko erraz atxematen da non zikintzen dituen amantalak eta alkondarak. Sukalde txerrikorta horretan bada begi txikiak izaten dituzte hemen itxiagoak zauri bat bezala aurpegi ilunean. Txikiak baina distirak bereiz orniturik bustirarekin begiratzen dute. Eta hemenan bezala begi faltsuak ere badira. Begien baitan sartuko nintzakete. Begiradak. Bidetako bazterretatik guztiak ezberdinak, guztiak berdinak nire sentituko ote dute. Egun batzuk emango ditugu ingurutik ibilki metroa jaten altueretako egoitzapen beharrezkoa molekula gure ganatuz. Azken egunean 5.200 metroa joko ditugu tontor txiki batean, zeru urdin baten azpian. Espektakuloa itzela da.
Alarik ere altuerak mutatu egiten gaitu, han sakanaren buruan mendi handi bat ikus daiteke. Eta harri inguraturiko laku urdin argiak ere bai igerileku baten kolorekoak. Laku horiek asasinoak dira batxutan, hemengoak agian ez, baina 1977ko irailean Ama Dablan menditik beherago zegoen laku bateraino elurrolde handi bat jauzi zen. 10 metroko olatu digante bat altxatu zen tsunami batean bezala. Dut Kosi baiaren ibilgua bideak eta zubiak suntsitu zituen eta Josale herriko zenbait bizilagun akabatu. Tragedia hori 1985ean errepikatu zen Tami gaineko glaziarretako laku batek bere eustorma naturala apurtu zuenean. Everest ondoko Nukutxe mendiaren azpian dagoen Txukukung herritik kilometro batxutara glaziarrak bere eustorma apurtzear dauka gaur egun. Agian letra hauek idazten ari naizela Urek Arrizko etxeak zakailatu dituzte eta bertako zerpak itoarazi. 5.500 metro dituen mendi homonimotik ikaragarri ikusiko litzateke naturaren sabotajea. Goian harrapatuko bagintu, behin tontorra eginda, nora jaitziko ginateke herririk jenderik egonezean? Argi zuriaren espektroko 5. kolorea duten altuerako lakuek ezbeharrak sortzen dituzte nahi gabe. Eta altuerak ere eragiten du gaixotasun urdina. Odoleko oxigenoa urritzearen ondorioz larrua zala urdinarazten duena, bihotzeko malformazioa sor dezakeena, hilgarria suerta daitekena. Eta gero aur urdinena dago. Maladi blu esaten zaio frantsesez Fayot tetralogia izeneko kardiopatia kongenito zianotikoa erakusten duten ume urdinen eritasunari. Gaitz hori duten aurrak oso erraz nekatzen dira, eta kasu batzuetan muturreko ahuldurara hel daiteke, urdin jartzen dira. Artizarraren soardipean ziz agertu da, ezerezetik agertu ere. Pola Gantzen ere bai, zorrotz. Lukasi zizapagma gustatzen zaio gehien, niri ez dakit oso ondo. Pola Gantzen haren ondoan dagoen mendi puntaduna da, zano polita da, eta beste izen bat ere badutzineraz, Molamankenking. 1991ean, Zelanda berritik alpinista batzuk joan ziren haren maldetaraino. Eta gero, gailurreranzko bidean etxibarik, Bruce Farmer eta Dick Price bikoteak eskalatu zituen haren 7.661 metro guztiak. Neu ere gailurrera joango nintzateke, baina gutxi dakit mendi honetaz, eta mendi batekin harremanetan hasi orduko, haren gailurrera joateko jaidura asfixiantea sentitu orduko, zerbait jakin behar dut aurretiaz. Modu batean edo bestean, errebelatu egin behar zaizu mendi horren presentzia. Dituen ertz geometrikoak, duen volumen arkitektonikoa, estaltzen duen formen errezela, horrezegatik ez du Pola Gantzen begien artean hiltzaturik, eta gutxi dakit, asko atsegin badut ere. Ostera, zizari buruz dena dakit, dena. Dakidana lerro hauetan kondentsatu daiteke. Ehunka txinatar joan ziren haren tontorrera ailegatzeko asmotan biribildu zen lehen espedizioan. Txinaren kolonizazioa alturan ere egin behar baitzen, 1974an izan zen. Talde osoak kanpamentu batean kontzentraturik eman zuen aurreko negua, ibilaldi luzeak, flexioak, dominadak eta horrelako torturak eta laseriak pasaraziz. Beharrezkotzat jotako entrenamenduan zigorturik. Abentura hartan, txinatarrek kamioiak iragan ahal izateko bide bat zabaldu zuten 5.900 metroraino. Han hiri txiki bat eraiki zuten, zinemareto eta guzti. Gaur egungo bide arrunta erabili zuten eta 6 kanpamentu jarri. Azkenetik, guztietatik 10 lortu zuten azken metroetaraino iristea. Guangzhou, Shuying, San Joan eta bat.
Zunjin espedizio burua izan arren Guan Fusu zen, garai hartan alpinistarik ospetsuena. 4 urte aurrerago, 1960ko maiatzaren 25ean, goizeko 4 eta 20ean, Gonpo eta Kujin joa alpinistekin batera, eurek Kololagma esaten dioten mendia, Everest eskalatu zuten ipar ekialdetik igotzen den ertzeko bidetik, puntaren punta. Mao presidentearen irudi bat jarri zutela esan zuten. Everesteko eta Sisako espedizioetan dudazko datuak eta argazkiak eman zituzten, eta eszeptizismoa nagusitu zen mendebaldean. Gaur egun ostera, egindakoa benetakotzat jotzen da, zalantzak zalantza. Gezurrak gezurteroentzat, niri bost, aditu diot Lukasi. Lukasek dio Guan Fusu erlojugilea zela, eta ez lukeela gezurrik esango. Ez zituen marka baliotsuetan dien erloju modernoak konpontzen. Narruzko eskuturrekoak dituzten horietakoak baizik. Biribil zabalak direnak, kristalaz beste aldeko barruko esferak beile girentzat egiten dutenak. Orratxak, benetako orratxak dituztenak. Segundu baten herria zehaztuta dutenak, tik-tak soinudunak. Espedizio bat egiten zuen bakoitzean, atsedena topatzen zuen begiak erlojuetako mekanismo txikietan jartzen. Denbora bere egiten, hainbaten denboraren egilea baitzen. Horregatik, denbora asko horrezten zuenean, munduko beste puntu bateko mendi batera abiatzen zen, denbora bereziak topatzera. Behin, mendi altoietako batean, Lukasek nahaztu ditu izenak eta makanazlo izan du, baina hori existitzen. Makalu edo manazlo izan beharko du. Hotz handia egin zuen. Hotzak aurretik zituen guztia izoztu zuen, eta Fusu eta bere lagunak eksiren salbuespena izan. Alpinista bat hil zen, eta Fusuk atxamar asko galdu zituen, gero. Etxera bultatu zenean, emaztea jasminez egindako ukendua zabaldu zion 2 urtez atxamar mutilatuetan. Goizero, gauero, beste idozen erritu bezala. Dena dela ukendua gora behera, beti izan zituen atxakotx eta ezin izan zuen berriz erlojurik konpon. Baina pieza guztia jartzen zituen mai gainean, eta buruarekin, imaginazioarekin elkartzen zituen, bakoitza bere tokian jarriz, eta une batez, denbora sortzen zuela sinesten zuen berriro. Alairu edikatzen dut Fusu orain, mai baten aurrean, piezetako puzleari begira, edo zein manda erraldoietara joan alizateko denbora berrasmatu. Mapak eta erlojuetako piezak uztartu nahian, ametsak eta denbora anaitu nahian. Txinatarren saialdiaren ostean, esen inguru hartatik beste alpinistarik agertu 16 urtez. Aspertu zen Sisapagma, beti bakarrik. Sisapagma 8.000 txikiena izanik ere, ez da egoera gutzien dituen mendia. Duela 2 urte egin ziren azken estatistiken arabera 2008 arte 274 pertsona egon ziren azken puntuan, eta 23 lagun hil ziren haren bideetan. Datuak kokteleran sartuz gero, Annapurna da igoera gutzien dituen mendia, 153, eta hildako gehienen eragin dituena, 58. Ara joanikoen ia 140 esen etzera bueltatu. Daulagirik hildakoen kopuru bera du, baina aitzitik igoera gehiago, tragedia kontuetan kabi dator gero. 284 igoera ditu orotara, eta 66 hildako. Nangapar bat ez da gibelean gelditzen, eta antzako datuak ditu. Hortik etorriko zaio mendi hiltzailea ez izena. Beste puntuan, igoera piloarekin, Everest eta atzo oiu daude, milaka pertsona heldu dira gailur horietara. Baina zenbaki horien dantza etengabea da, zifrak, sentimenduak bezala, egun batetik bestera aldatzen dira, urtero egoera arrakastatzua gertatzen baitira, istripu beltzen batekin nahasirik. Txisak 8.000 metrotik gora 2 tontor ditu, bata bestea baino metro batzuk altuagoa, bata bestea baino eskuragarriagoa. Gainera, amorea eman nahi duenarentzat gertuen altzatzen dena da, eta horrezegatik mendizale askori hori zen nahiko zaie. Marra hipotetiko hori bentzutea. Baina benetako puntua altuerarik handiena ematen diona apartearen gelditzen da. Lehen puntu horretatik 100 metro apartatuago gandoratzen da, eta lehen bikoitza eskatzen du. Ez baita horren eskuragai. Alarik ere, tontor altuena barik bestea zapaldu duten alpinista askok Sisapagma mendia eskatu dutela diote, baina esan ote liteke hori? 1980 eta 80 urtean, txinatarrek Tibeteko muga zabaldu zituzten alpinista kanpotarrentzat, eta hamarkada horretan lehen mendizale zuriak lortu zuten mutur printzipala zapaltzea. Laukote bat goraino ibili zen tematurik. Japoniar batek, Everest igo zuen lehen emakumeak, berdindu zuen marka hura.
eta lehen emakumezkoa ere izan zen sisa eskalatzen urte bete geroago. Geroago, alpinista handiek euren marka utziko zuten malda ikesuetan. Hainbat bide berri eta igoera espres eginda. Duela gutxi, neguan ere, igo da ordokietako monstrua. Simone Moro italiar txikiak egin zuen igoera hori. Duela gutxi, zendu zen beste dizkide batekin. Euskaldunek ere bizit egin diote mendi honi, eta horma zutetatik egin dituzte beren igoaldiak. Mendi honek bizitza batzuk tragatu dituela ere esan behar dugu. Oro har, elurroldeetan eta buruko trenputzartzeen eta birikietako edemen erruz. Eta harrigarria den arren, desagertuak ere egon dira. Eta nola desagertzen da gizakia mendian? Bide zuriak oro infernurako ate, desatomizatu egiten da, ikusezin bilakatu, tontorreran joan eta etzen bueltatu. Dio kasu horretan, sokakideak ejakintasunezko aurpegira tristea jarrita. Hor lotu da, dia beste batek. Bere pioleta eta eskularrua baino ez ditut topatu, malda osoan. Azken urratsak punturik gorenean amaiatzen direla dirudi, baina beherako arrastorik ez. Ahulduriko eskalatzaileak. Etzen inoiz ere jaitsi, beste horrek. Sisa Parkman, igotzen ari zela buruko trenputza hartze baten ondorio zendu zen lehen gizakia Fritz Lützinger izan zen 1993 eta 1993. Lützinger postaria zen Alemaniako Turingia oinatik gertu dagoen Erfurt hirian. Mendizale bilakatu zen gaztetan bere aitaren zaletasuna bultzatuta, baina ezin izan zion nahi besten denbora eskaini. Oporraldi txikia zituen gutun, postal, faktura, telegrama eta bar, etxerik etxe banatzea hilabete askotako lana baitzen garai hartan, e-mail, SMS eta bestelako teknologiarik ezean. Neska lagunari berarekin ezkontzedin esateko ere modu horretan galdetu zion, telegrama bat igorrita eta berak eskura emanda. Neskat ezetz esan zion, orduz geroztik barneko oiago bihurtu zen, ez zuen beste emakumerik ezagutu. Perutik, Boliviatik eta Txiletik hainbat mendi biribil eta sumendi zahar igon ostean, Himalaiako handienetan hasi zen pentsatzen. Sisa Parkman lake zitzaion, zuria zabala eta txikia zen. Irakurzale amorratua izaki Rainer Maria Rikerren Duinizer elegien izeneko lana zeraman heriotza bila etorri zitzaionean. Lagunek motxila barruko liburua zabaldu zutenean, leuzemiak jota hil zen idazlaren poema bateko lerro hauek irakurri zituzten azpimarratuta. Inork esan ahalko lidake nire bizia nora doan, ekaitzean putz bat ote naiz, urmaelean olatua, ez oto naiz gero, zoriz udaberriak ikaratutako urki zuri margula, gailurrean usteko asmoz eraman nahi zuen Aragora liburua. Fritz Lützingerrek ez zuen poema gehiagorik irakurri. Hil egin zen, eta beste alpinista batzuek hilik ikusi zutela baieztatu zuten. Baina lehen esan dudan bezala, beste batzuk desagertu egin ziren, betiko desagertu ere. Hotz, beren arrastorik ere ez da inoiz eta inon agertu. Kasu bitxia Germanian alpinista birena da. Werner izena zuten biek ala biek. Abizenak Braun eta Meissner. Disappearance terminoarekin katalogatu zituzten estatistiketan. 1990ko maiatzaren 22an betiko galdu baitziren inoren behakoren aurrean. Egun hartan bertan, Gunten Zerlen eta Karl-Heinz Thiel sokakidek ere aurrekoen patu bera izan zuten. Alemaniako alpinismoaren ariman galera itzela izan zen hori. Tamaina horretako istripurik ez zen beste inoiz gertatu,
baina desagertzeak bai. Zerrenda misteriotsu horretan, hurrengoa Estefan Esluka da, Lukasen ezaguna. 1986an desagertu zen betiko langileriaren egunean. Ona etorri baino lehen 100 aldiz igo zituen Biorlat eta Gerlatxowski mendiak. Bera tontorbiren artean kokatzen den Presov herrikoa baitzen. Han zegoen ospitale bakarrean kirurgia alari aritzen zen. Bizitzaren kasualitateak zer diren. Behin Mikulas semeari egin behar izan zion ebakuntza. Tibia eta perone kaskaturik eraman baitzuten eriezera. Lasai harin pasatuko da, esan zion. Amultzuki semeari anestesia jartzen zion bitartean. Ebakuntza maizutasunez egin nuen, eta semeak ez zuen bizitza osoa inolako errerik erakutsi. Are gehiago, korrikalari aparta bilakatu zen, eta herrietako lehiaketa dezente irabazi zituen. Hala ere, aitaren tristutarako ez zuen inoiz ere mendiarikiko jaidurarik erakutsi. Esluka, agian, amildegi batetik erorita desagertu zenean. Kolpearen ondorioz, luzaroan egon zen bere oinera etorri barik. Hanketako min metaliko batek esnatu zuen zupituki gero, eta bere tibia eta peronea kraskaturik zituela ikusi zuen. Operatzeko materialik ez dut etorriko zitzaion akordura. Harin ulertu zuen patuak ezarritako segada hartatik ez zuelako inolako ihesbiderik, eta bere gorputza abandonatu zuenean bere buruari lasai-lasai harin pasatuko da hasi zitzaion esaten. Gero ezerez. Ondoren, 2005an Stanislav Krylov Errusiara galdu zen eta 2 urte geroago 2007an azken desagerpena gertatu zen. Marek Budak zuen izena ikusein bilakatu zen alpinistak, eta Esluka bezala Eslovakiokoa zen. Biek ez zuten elkar ezagutzen, naiz eta inoiz, jakin barrik, eskaladaren batean elkarren ondoan egon ziren, Tatra mendietako ertzen batean hain zuzen. Zoriak mendi berean eta sasoi ezberdinetan hilik zuertatuko ziren bi mendizale munduaren beste txoko batean bildu zituen behin. Unibertsoa neurribakoa da, baina kointzidentziaren jainkoarentzat dintzatzearik ez. Hildakoen artean Alex Lowe eta David Bridge alpinista famatuak ere kauzitu ahal ditugu. Bikoteak hego mendebaldeko hormatik lehen eski jaitzera egin nahi izan zuen 1989ko urrian. Bigarrena kameraria zen eta irudiziarragariak harrapatu nahi zituen. Alex Lowe guztiz ospetsua zen, apartetkoak zituen talentua eta indarra. Hainbat argitalpen espezializatuk planetako eskalatzairelik onena zela zioten. Gizaki ororentzat ezinezkoak ziruditzen eskalada arteetan iotasun eta salutasun bereziak erakusten zituen. Abentura arriskugarri guztietatik onik eta zauririk gabe ateratzen zen horietako bat zen. Bere heriotza oso golpe bortitza izan zen alpinismoaren komunitatearentzat. Larrasten hartan elur geruza lordin omen zeuden orman zintzilik eta zain egon ziren baldintzak egokiak noiz helduko. Alarik ere lehen zaialdian ez ustean elurrolde batik bildu eta malda ikezuaren ipurdiraino ekarri zuten hilik. Hau bete zortz gelditu ziren bertako adizkideak. Izan ere, nahiko toki erraza zen estatu batuara zeharkatzen ari zena. Goitik etorri zitzaion elurroldea. Korrika egiten hasi zen, baina tamalez okerreko norabidean.
diotenez eroia ezin oso noblean hil. Stuart Alexander Love 1948ko Eguberri egunean jaio zen, eta tontorrak igotzeko hain arrunta den urriaren 5ean, Txoiuko gailurra egun horretantze zapaldu nuen nik, hil zen 41 urte geroago. Maryland eskualdean sortu zen, Dashiell Hammett eta James Malahan Cain idazlen moduan. Lehena, The Maltese Falcon novela arrakastatsuaren egilea ezezik, antifasista porrokatua izan zen Estatu Batuetako Alderdi Komunistan ere afiliatu zen 40ko hamarkadaren inguruan. Bigarren Mundu Gerraren ostean, New York Civil Rights Congress delakoan kide egin zen, eta bertako hainbat lagunek egin zuten iesaldiari buruzko daturik ez emateagatik kartzelatu egin zuten. McCarthy senatariak berak gidatzen zuen ekintza antiamerikarren biltzarrean galdeketa jasan eta gero. Hammett pertsona beltzen botoaren alde agertu zen behin baino gehiagotan, eta langileak ideologiarengatik kaleratzearen kontra. Fasismoaren eta nazismoaren kontra jardun zuen, eta Ku Klux Klan talde demoniakotik hurbil zegoen Diez komite delakoaren kontrako protestan parte hartu zuen. Esaten da, haren afiliazio politikoa Espainiako Gerra Zibiletik etorri zela. Urte haietan, idazle famatu horrek The Spanish Earth gizako film antifrankistak ekoizteko diru laguntza txikiak eman zituen. Idazle porrokatua zen, baita ideia handien defendatzaile sutsua ere. Alex Love gaztea zela, James Malahanen ezagun egin zen, eta horrezegatik espedizio guztietara postariak 2 aldiz deitzen du beti Malahanen obra arrakastatsuenaren ale bat eramaten zuen. Liburua zabaldu eta lehen orrialdean Malahanen hauxe idatzi zion behin. Mendiak beti deitzen du 1000 aldiz, eta arrazoirik ez zitzaion falta. Guztira, hainbat nazionalitatetako 24 mendizale abiatu ziren ia troposferaren ondoan dagoen gailur honetara, eta ez ziren inoiz euren herrietara bueltatu. Gaur arte ez da haien berririk izan, zain eta zain izan direnen desespeziariko. Konformatu dira, konformatu alditz lotzagarriazkoa da. Christian Boltanski artista plastikoa da. Museo batean ikusi nuen haren erakusketa. Boltanskiren lanet tragedia ondorengo memoria kolektiboaren berreskuntzarapena arakatzeko aukera eskaintzen dute. Humans izenburuko obran artxiboetatik eta edabideetatik harturiko 1000 persona anonimo ingururen argazkiak bildu zituen. Haien heriotza eta desagerpena gogora ekartzea da artistaren xedea, baita horien identitatea ez galaretzea ere. Gauza bera egin lezake desagerturiko mendizalen identitateekin. Alpiniz deituko lioke artelan horri, baina identitateak desagertzen aldira desagertutako personarekin batera, hitzak errepikatu zitzaidan neonezko argiz. Gau bateko ametsen zurrunbiloan, desagertuak, ele hori izan zen detonantea, ametsa honako hau. Aseoan nenbilen gurea izan zitekeen kanpamentu nagusi batetik alderrai. Kanpin denda guztien ondotik iragatean, barruko solasaldiak entzuten nituen, irrati bateko sonoritatez blai. Ahots anonimoak inolako konexiorik ez zuten gai arraroez mintzatzen. Tortoken arrautzez egin daitezkeen tortilla bereziak, inautin sexu harreman hotzak bere burua engainatzeari beti ustear dauden gizonen istorioa. BBK-teko zuzenekoetan, azken 10 urteetan agertu diren suizidien izenak, ekopolitik kraskatzen diren izosmendien bidaia planifikatuak, aplikazio kliniko biologikoak, molekula monitorizazioan eta mikroskopikoa optiko kuantitatiboan, Amazonian gertatzen ari den basogabetzea eta errepide eraikitze kontrol bakoagatik biodibertsitatea galtzearen arriskua, gaur egungo politika eta politikarien esperpentoa, Gore-Texaren oinurak eta gezurrak. Barrutik argiztaturik zegoen dendatxoaren ondoan lotu nintzen zirkinik egin gabe. Ahots guztien artean, argentinar azentuarekin ari zen gazte baten platika adi zitekeen. Boludo, sos un nabo. Fue Nabo Golobov, él escribió Ausencias. Hizo un laburo grosso.
En el libro están los textos de escritores desaparecidos en las dictaduras. Eta gero izenak eta izenak. Roberto Carri, Haroldo Conti, Diana Guerrero eta abar. Ametsa zen, hori baino ez, baina egia da, amets batzuk esperpentoak direna. Gau, batzuetan beldur diot, lo egiteari. Amesgaiztoetako protagonista bilakatzen nahi zuzu, eta anitzetan ez natu ere. Egiten naiz tanpez, susto bat hartuta, barruko ahots batek. Ez natu, ez egi ametsetan esaten didan bitartean. Liparrik lazgarrienak oearen ondoan, nire begira balego lez. Presentziaren bat, mutazio humanoideren bat sumatzen dudanetan. Agitzen zait, une lizergiko horietan eta esnatzeko zenperrenak egiten baditut ere. Zirkinik txikiena ere. Egin ezinik egoten naiz. Nire giarreriak momifikatutako batena ematen baitu. Horrelakoak fortunatzen zaizkidenean naturan, sexuan edo bestelako pitokeriatan pentsatu aurren. Nekez lokartzen naiz berriz, eta haut labirintikoan ibiltzen naiz. Gaubelia inposatuan, gau horien ostean, borroka batetik natorrelarik neure buruarekiko destainez zabaltzen dituk begiak goizean. Gorputz atalak lika-lika, eginda sentitzen ditut, diformismoan banengo lez. Gau horietan norbaitek besoetan biltzea nahi dut. Ni alamen, aklimatazioaren prozesuari dedikaturikoekin batera eman beharreko orduak estitzeko ingurutik gabiltza alderrai, budisten monasterioak ikusten eta jendearekiko harremanak hala edo nola estutxerik baldin badago. Iritsiak iritsi, monje askoren ezainkeria zohartzen gara. Hasierako lotxak enduta, batzuk hurbiltzen zaizkigu, geu hobeto aztertzeko eta espedizio guztietan agitzen den moduan beste batzuk geroago eta erregutuz edo bertako ditzagaberen baten gaixotasuna sendatzeko ia biderik dugun itautzen digute. Eta horrela, zauri zornetsua duenari edo sabeleko minez erostaka datorrenari sufrikarioa estitzeko zerbait emateko eskatzen digute buru makur, tasi delek susurlatuz. Medikuak ez bagara ere, medikuntzari buruzko oinarrizko ezagutzak baditugu eta hala mota askotako zauria gaizkoatuak sendatzen ahalegintzen gara bihotz honez. Batzuetan, ezintasunez ikusten dugu zauri gangrenatua edo kare esnea, baino zurbilago dagoen gaixoa. Beste batzuk aldiz, pozik doaz aspirina, parazetamola edo ibuprofeno pilulak poltsikoraturik. Gaixotasuna erabat desagerraraziko ez diegun arren, minetik bilibratuko ditugu tarte baterako eta hemen hori ez da gutxi. Monje itxusiak gibelean ditugula, monasterioaren areto nagusira sartu gara gero, hotz egiten du leku ainube honetan. Monjeak ortozik aretoaren horma karratuen kontra eseririk tematsu daude gurizo. Zaharrenetako bat hurbildu zait eta kata eskaini dit. Nik rupia batzuekin batera itzuli diot lepo bueltan koka diezadan. Hala egin du mugimendu zeremoniatzu eta improvisatu batekin. Otoitz beti batean lotu dira soinu bakarrean. Kanporantz irten garenean murmurio sakona lurreko emazabeletik zetorrela zirudien. Geroago, berraragistaturiko, lamen etxera eraman gaituzte beste eskaintzi txikiago bat egin dezagun. Hor, asto eta zaldi bat ikusi ditugu. Hauek dira aurreko bizitzan lama izandako batzuen gorputz berriak. Esan eta ospa egin dute animalion konpainiarekin utzita.
Kuadrupedoengan begirada nekatua antzeman dut pasibitate totala. Azal eta zur baino ez dira. Bizitza bikoitza miserableagorit. Arratsaldean bideetan barna galdu naiz, lehenengoz ikusten ari garena, sentitzen ari ganeraz hausnartuz. Eta horret, agian adi eta zuhurrago ibiltzeko albidea ematen dizudalako, beste inoiz aditua nuen urrutiko kanta soliaren antzeko beste bat ere entzun duten nire belarriet iztan batez. Distantzia, zuberako kanta baten antza duela esango nuke. Inguruko malda ikezuan gora dabilen artzain gazte baten ahotsa dirudi, baina zenperrenaz eginda da eta begia zorroztuta ere ezin espazio dentxo honetan kokatu. Zergatik kantatzen du hain altu gazte mutiri horret? Zer adierazten du abesti ederra? Seguruenit, amodiozko kanta bat izango da, edota amodiozko historia kontatuko ditu abesti horret. Amodiozko historiat hemen, hor eta han ere baitaude. Hemengoat, apika, honen modukoat izan litezke. Txiplun herri txikia inguratzen duten mendietako pendizetan zehar, norudegua mutil gaztea bere amat gauean opile derra egiteko behar duen negurra batzen ari da. Eta zuaiz eta zuaizka sarrien artean dabilela gora egiten du kantua. Askoz beherago, txiplun herri txikian dagoen soduni neska gazteat entzuteko moduan egiten du kantu altu norudeguat. Bera bakarri doala aldaz gora, bere kantu solia luzatzen da haren sakonean zehar norbaitez entzuteko moduan. Eta soduni neska gazteat barre txikiat egingo dituelakoan dago mutil gaztea, mailukin iminoat sapi urdin batean biltzin dituen bitartean. Gat herritir hurbil dagoen hartasoro eskaz batean hartoa batzin ari dela, kantatzen du solian zandu mutil gazteat ere. Gaur gauean, bere amak opile ederra egiteko behar duen hartoa batzen ari da. Eta hartoari kantatzen dio, eta eskerran ematen jainkori, eta lur honen edertasunak kantatzen ditu. Ahots fin hori hartolanda guztietan barraiatuz. Duzkosi, erreka handi eta bortitzak. Ezin du doinu eder hori izilarezi, eta iba armazo diuni neska gazteak ere entzuten du. Eta barre txekiak egiten ditu, hitz gozoaz etxiten dituelako, eta esku hartazuekin hartoa jorratzen irudikatzen du. Agian bere ahora federatuko duen ahol zabal hori, bere ahoa musukatuko duten mailuki koloreko espain horiek. Zodiuni neska gazteak, duzkosi erreka bezakolakoa dea pensatzen du gero. Gorago purtetenga herrian bertan, indiakola errekan erdibitzen da, duzkosi handia. Eta uste du bere amodioa horrelakoa dela, bi bailaratan banandua. Sisa mendiaz gainera, hemendik gertu dagoen beste mendi gustagarri horietariko bat, Urla Mandata da. Ia 8.000 metro ditu, batzuk falta zaizkio muga hori berdintzeko, baina handienak bezain polita da. Zabal-zabala da, eta oso ertzu luzeak ditu puntaraino. Eta gero bere izenarena dago, Urla Mandata. Urla Mandata, Urla Mandata, Urla Mandata, Urla Mandata. Burla gengo ote du honek? Bere referentzia, duela urte batzuk, Txohoiu lehenaldi zigo zuen Erbertitxi Mendizale eta idazlearen eskutik etorri zitzaidan. 1900 eta 30ko hamarkadan Tibeteko lautadetako lagun birekin batera Urla Mandata mendira abiatu zen. Ezben edin esploratzaileren liburu batean berirudia ikusi zuelako. Aluzinatxikoa da. Liburu batean argazkia ikusi eta mendiarekin nolabait maitemindu eta araioateko naikariari ezin ezetxe zan. Harik eta aurrez aurre eduki arte. Hala, bere begiekin ikusi beharko zuela erabaki zuen eta Indiara joan zen itxasontziz. Gero Kashmir eta Hindukuz kurritu zituen. Birmaniara hurbildu zen. Himalaia oinez zeharkatu zuen Tibetik erromesez mozorroturik. Eta mendiaren oinetara ailegatu zen halako batean. Herri haietan kanpotarren presentzia ediotxarekin ordaintzen zenean. Igoaldi epikoa egin, eta
6.200 metotaraino igo zen, baina ez zuen tontorra zapaldu. Neuk ere gurla mandata igo nahi dut, Herbertitxiren gisan, ondoko lerroetan sumatu daitekeenez, bertako magiak iraun egiten baitu. Gau ekaiztzu baten ostean, goiza lasai aurkeztu zitzaigun. Hegoaldean lainoska batzuk ageri ziren, geroago desegingo zirenak. 3 egun lehenago abandonatu genuen ordokia. Behe lainoak janda zegoen eta ezin genuen ikusi, baina irla moduko tontorrak agertzen ziren odeizko itsasoan. Odei manta hura Kailas mendiak menperatzen zuen. Seguruenik beste inondik ezen hain eder ikusten. Gure gainean zeru aratza eta gure eskura mendi handearen gailurra. Gauean makina bat elur bota zuen eta ertza ez zitzaigun erraz agertuko. Kranpoiak erabili genituen horregatik. Gure ekemena ahitu barik zegoen eta motelki bazen ere gorantz jindoa zen. Nire 3. egun honetan ondo nindoan, baina horrengo 2 egunetan nire egoera goiztotu egin zen. Motxilaren pisuak, elur sakonak eta eguraldi txarrak higatu egiten gintuen. Orain, eguerdian, odeiek inguratzen gaituzte, eta nekez defenda gaitezke bat-batean sorturiko ekaitzetik. Gure oirarezko dendatxoa jarri dugu. Ertza gero eta zorrotzagoa da, eta gure kanpamendua ian mindegian jarri dugu. Ez dut gozerik, egarria segatza baino ez, eta daukagun sukaldetxoarekin nekez urtu dezakegu elurri izoztu apur bat, zurrukada batzuk eman ahal izateko. Gonbito larria baino ez dut sentitzen jateko ahoratzean. Etxanik sakon hartzen dut arnasa, bidika zabal-zabalik, baina batzuetan badirudia ahaztu egiten zaidala airea hartzea, eta inspirazio oso sakonak repikatu behar ditut etengabe. Urrengo goizak ikuspegi ederra eskaintzen digu. Gonatz doa ertza aurrez aurre dugu, baina gailurra ezin da ikusi. Denda biltzeko eta izustuta ditugun botak janzteko premiazko denbora galtzen dugu. Lan ikaragarria da janztea, eta ez da borroka laia egiten duguna, basatia eta ankerra baizik. Baina indarra badugu oraindik, hornidura kutsi egin ditugu hemen bueltarako, eta harinago doaz motxilak orain, baina eguerdian berriz hasi da elurra, eta dendatxoa altzatu behar dugu berriz. 6.000 eta 100 metro markatzen ditu barometroak. 600 falta dira goraino, baina nola de Montre eskalatuko dugu, oso nekatuta gaude Kitar eta biok. Sukaldetxokoa, pizteko adinako indarrik ez dugu lortzen, bata bestearen kontra jarrita beroa emateko, nor bere pentsamenduarekin. Berak, nik bezala, heriotsak ezina eta bizitzaren edertasuna sentitzen ditu. Ekaitzak bortizki astitzen ditu oialak eta beldur naiz erosoldiari eutsiko esote dion. Alferrik da nire pentsamendua bideratzea, maite izan eta maite ditudan pertsanengan pentsatzea ez lut lortzen. 5. eguna urratu da, ekaitza amaitu da. Ertza izoztuta dago eta lainoan dago kanpoan. Elur maluta lodia jausten dira. Elkarri begiratzen diogu aurpegian galdera ikura handia digularik. Zer egin? Aurrera segituko dugu. Bapatean, haize bolada batek pendizean amildu du Kitar. Nik sostengatu egiten dut. Nire ondora bueltatu denean, durduzaturik, egina alak azal moretuta, heriotzaren panikoak eztututa, begiratu egin dit eta barre moduko zerbait egin du ezkeronez. Une batez, lainoa diluito egin da. Ostarte handian tontorra ikusten dugu aurrean. Gertu, baina eskura ezin. Ertzak bat egiten du arekin, elurrez tapizaturiko arkaitzeko lotunean. Gure egoeran inoiz ez genuke menderatuko. Baina harago, beste bide bat atzeman daiteke, agian, urrengo tentaldi batean probatu ahalko dena. Beraz, atzera egingo dugu. 4 eguneko ibilbide etxel batean egiten dugu atzera. 6.000 eta 200 metroraino igo gara. Gure urratzak haizeak ezabatu ditu, eta apenas ezagutzen ditugun gure kanpamentuak izan ziren tokiak. Arratzaldean elurraren mugara heltzen gara. Erabat unaturik nago, harri biren artean etzan naiz,
Kitarri laguntzaren bila joan dadin esaten diodan bitartean. Geldi nago aratinik, nigan utxune absolutua dago. Urrengo egunetan euria egin zuen, ia taigabe. Temperatura apenas igo zen zeropetik eta dendaren barruan hotza eta deserosotasun guztiak pairatu genituen. Neuk nire losakuan etzanda, Rilkeren poeta gazte bati idatziak liburua irakurtzen nuen. Apeta zoro batek emanik, liburu hura gurla mandatako gailurrean utzi nahi izan nuen. Indiara bidali zidan neskalagun batek, inguratzen zaituen bere biziko paisaiarekin erka daitekeen gauza bakarra lehen orrialdean idatzirik. Ederra zen arima bakarti baten pentsamenduak irakurtzea Himalaiaren neurrigabetasunean. Egun batean lerro hauek sorturiko meditazioitik honako gutuna idatzi nuen. Zuri, agian lipar honetan nigan pentsatzen egongo zara. Badakizu, duela urte bete hain justu elkar ezagutu genuen. Udaberriak bultzatuta kanpora landetara atera ginen. Zeu, lorez beteriko, zelaietan jesarri zinen, zure aho fresko eta maitatuak barre egiten zuen. Hitz ederrak ahoskatzen zituen. Udaberri horrek eta bizitzak inguratzen gintuen. Gaur agian, nigan pentsatzen egongo zara. Agian, loreztaturiko zelai horretako tokiren batean jesarrita, eskuak bilduta. Uruntasunean duzu, iltzaturik begirada. Beti sentitu duzu urruneko harikoko grina, eta orain nire ametsak betetzeari eta Himalaian jarrita dudan dendako gau bakertiei bekaitza diezu. Bai, aurre iritzi sozialei muzin egin ahal zenien eta nirekin egongo hemen. Ez egin ametzik lastana. Denda barruko gau bakartiak ez dira oso ederra. Euria ari du, dena grisa eta monotonoa da duela 3 egunetik ona. Dendan ez da dagoen onenetakoa ura sartzen da erraz. Nik losaku ezean sartuta zugan dut pentsamendua. Ez zenuke hemen egon behar. Asteetan ez dut bizarrik egin eta badira egun batzuk dutxa bat hartu ez dudala. Denda barruan arropa ezearen usaina dago eta ez nindukezu oso komunikatibo kauzituko. Hemen isiltzen eta pentsatzen ikasten da, baina hitz ederrak esatearen artea ahaztu egiten da. Apika, meditaziorako hain aproposa den zelai berde ura. Handiki arteko gizartearen truke aldatu duzu eta zure irribare ederra hain ondo jagoten zaituztenen artean banatzen ari zara. Zure barruan utxenea eta bakardadaren antzeko zerbait sentitzen duzu, baina apenas duzun astirik horretaz konturatzeko. Gaur, nekatuta helduko zara etxera. Biharko eguna, emakume eder bati dagozkion egintizun eta pozez beterik egongo da. Ez zaizu askorik pentsatzea komeni, hasieran mingarria litzateke. Euria atertu du, egun hauetan, ito gaituen gris monotonoa diluitu eginda, eta Himalaiko ordokiak ikusten dira eder. Eguzki zurbiak dena blaitzen du argi arraroz. Ikuskizun hau begiztatu ahalko bazenu, irabarreak marrazten, eta elkarrizketa pozgarriak sortzen dituen zure hau ederra, agian zor eta lor itxiko litzateke. Baina, alarik ere, hobeda hemen ez egotea. Zailegia litzateke, zure mundura eramaten zaituen bidea berriz aurkitzea. Zure mundua, konbentzionalismoek eta ezdeuzkiriek hain erraz eta aldakor bilakatu dutena. Gutun hau ere ez dizut bidaliko, nahi gabegari zeneritzoke. Bueltan nagonean, ilustraturiko postal koloretsu bat bidaliko dizut.
eta mendietako jainkoek hala nahi badute, hilabete batzuk barru, zu eta biok udazkeneko landa batean egongo gara jesarita, eta ondoko basoak bere tonalitate guztiekin inguratuko gaitu. Berbetan arituko gara, eta nik zure eskuak hartuko ditut, eta zure aho maitagarria musakatuko dut. Eta apenas konturatuko garen une horretan, zein bakarrik izango garen. Munduaren handitasuna sentitzea ederra da. Herbert Tichek, 1994an txo oihu handia igo zuen. Sepp Jochler eta Helmut Heuberger Austriarekin. Ura izan zen mendi horretako lehen igoera. Ederrenak. Oso mendi ederrak daude munduan. Zorrotzak direnak izaten dira zirraragarrienak, baina edertasunaren kontuan denak balio du. Ziblin, Arteson Rayu, Mustandorrea, Kan Tengri, Manaslu, Yerupaya, Materom, Erebus, Nanda Devi, Chomolonzo, Amadablan, Yachunkang, Machapuchare, Daulayiri, Alpamayo, Maserbram. Gaur, ez dakit zein egunetan bizi garen. Alde batean ziza zegoen, eta beste aldean zorrotz horietako asko atxapar zuriak bezala zeru moreari mahatzukaia, orain leba, orain bare. Ez dut uste mendiak gaiztoak direnik, baina batzuek itxura hori islatu nahi dutela begitatzen zait. Horietara hurbildu ere ez nintzateke egingo, oinez bederen. Helikopteroz, bai, ikusteko urretik, baina ni mendizalea naiz, eta ez dut helikopteroa erabiltzen. Nire hanketan dut konfiantza eta nire bihotzean. Bata zein bestea oso garrantzitsuak dira mendian. Eta burua ere oso importantea da, mendiaz ez ia kirol guztietan ere, baina askotan buruarekin pentsatu beharrean bihotzarekin egiten duzu. Eta zure bihotzak 100.000 taupada baino gehiago egiten ditu egunean, eta hori estrasistole supraventrikularrik ez baduzu. Kasu horretan, bihotzak odola ponpatzeko egiten duen sistoleko kontrakzioarekin batera. Beste taupadatxo batzuk sortzen dira. Bihotza tiro piloa egiten dituen metraiadore arritmiko bilakatzen da. Nire sistema kardiobaskularrak desdoitze arinak ditu. Arrekoarekin lotuta datoz gutxiegitasun trikuspidea eta gutxiegitasun mitrala. Hotz, nire odol guztiak ez du bihotzerik atera nahi. Ventrikuloa, aurikula eta balbula horiek gogaituta daudelako. Baina, nor atera nahi du bihotz batetik? Bihotza da, bi hotz, hotz bi, eta hotza izan behar duzu hotzaren artean. Azken horren gutxien espero duzunean, tragatu ez aitzan. Orain ere, hotza egiten du, baina ez hainbestekoa. Nire bihotzean hotza, baina ez hainbestekoa. Bihar ikusiko dut Sisa Pagma mendia aurrez aurre. Ahaztu nahi ez ditudan egun honetako detaile batzuk. Haize-lainoak nire gorputza zeharkatzen zuen 5.000 metrotan. Bakarrik nengoen lainoetan, baina beldur barik hartzen nuen arnasa haizeia debolatzaileak gogorki inarrosten baninduen ere. Zer eraman nahi zuen nigandik modu hartan astintzeko, edo zer erakutsi? Txepetxa ikusi dut 4.800 metrotan. Txepetx begiluze bat ni aztertzen giza desaraukoan biok garoz bustirik, biok mokoa zabalik, elkarrenganako hurbilgaitz baina parez pare. Altura bertsuan jak talde bat erdilo. Saldoko handiena ni ikusi eta altxatu eginda bere biaotik urduri. Ni urduriago, altura honetan nekez egingo genuke Sanferminetako entzierro bat. Buelta luzeago bat eman behar izan dut haren begiradapean. Hitz batean akojonoa. Arratsaldeetan dena lanbrotu egiten da. Gelatina likatsua bezalako laino batek blaitzen ditu bazter guztiak. Mundua eskutaketan olgetan dabilela ematen du. Gure begiak zer ikusiko, asmatu ezinik gabiltza.
Nik ere dena ikusten dut lanbrotuta aspalditik. Begiak aldatu beharko nituzke. Zerbaitek janda bezala sentitzen ditut. Ez dut ondo ikusten begiratzen dudana. Horregatik nirrotzen ditut begiak. Edo ikusi bai, baina entelegatu ez. Eskuetara begiratzen dut anitzetan zerbait lurrera jauzi izan balitzait bezala. Begiratzen diot esku bati, gero besteari, eta ez dut ezer ere kausitzen. Eta berriz begiratzen dut, utzi dizkidate. Ilundu baino lehen, herriko aterpeko gelan sartu naiz. Leihoaren ganduan gau tximeleta bat. Beiran gutunak idazten ari zen hankekin. Zeinu politak ziren, ulerte zinak, baina artistikoak. Gau tximeletak surrealistak edo espresionistak dira. Gaindimentsionatuta dago hemengo mundua. Begiekin ezin abasto eman. Lasaitasun kondentsatu egiten da. Diastole bakoitza lasaitzen aldera deselarizazioa aplikatu behar zaie, laster edo gero, bioerritmoei. Naturak ez du hemen ezer ere desbistatzen. Denak hartzen du beste zentzu bat. Zure desiren pilaketa konfusoa debaluatu egiten da. Desdoitu, patua jasangairriago bilakatuz ustez. Bihar, ordoki altuak zehartatuko ditugu autoek eraman ahal gaituzten azken tokiraino. Han, kanpamentu txinatarra esertzen da eta karga guztiak prestatzen dira. Jakek, 30 kilometro barruago dagoen benetako kanpamentu nagusira eraman ditzaten. Beste bi egun oinez baino ez. Kanpamentu nagusi bat, txinatarra, 5.000 metro. Paisaia laua da, horizontalegia batzuetan. Oroitzapenek ere forma hori hartzen dute anitzetan. Berri zentzungo ez dudan musika berarrietan, eta urtebete pasatu da nire lautasunean. Eta orain 5.000 metrotan nago ilunabar larainak ikusten, eta erreka erdizoztuaren berbaro lasai antzuten, lehen hotzak irensten. Begiak kaltsatzen baditut saguzar zuria ikusten dut bailararen amaieran. Sisa saguzarra da, gauz ere antze da. Hegoak zabalik dituen saguzar zuri handia bezarkatzeko balizko harrera eskainiz barruko hotzak diost. Kontuz bezarkadekin, simboliko egiak dira. Ni alametik bide asfaltatutik etorri gara harin. Harri txintzarrezko bideetara ondoren eta gero naino hautseskoetan barna. Gazelak, basastoak, patariak guztiak, ugatzak, arranoak eta bestelako animaliak agertu zaizkigu etengabean. Txori akrobatikoak batzuetan, erbian orexiko antiestetikoak beste batzuetan, eta bele beltzak krua beti. Egia esan oso txori gutxi ikusten dut hemen, alek bakan batzuk baino ez. Neu, zer gerta ere, gora begira jartzen nahi zuzu. Ia Himalaia kate handia zeharkatzen duen txori joankoi aldraren bat ikustatzeko santza ote dudan. Etxean, antzarak ikusten ditut beti, bedatze eta larrazkenean ipar eta hego. Harridura sortzen dirate distantzia kilometrikoak kurritzeko duten irrika aparteko. Obsesio biologiko horrengatik. Gaztetatik senditu dut hori. Harridura eta mirespena, oreka simplean. Bernanda Txagak dio kopetibuna dela antzara, eta hori zebera pentsatzen dut nik ere. Serioa izan behar duzulako horrelako bidaian tematurik egoteko. Nire geografia zeharkatzen dute txori horien saldo handiek. Pelegrinazio nekagarrian, gauetako isiltasunean talde bateratuetan inor galez dadin. Erraz adi daitezkeen kantuak eginez. Odeiertzari plagio ordinarioa antolatuz. Marra luzeetan batzuetan edo beste batzuetan odeien artean alfabeto berria izkiriatuz. Eta idazten dute V bat, edo betiko U bat, gero progresiboki L bat bilakatuz doana. Edo bat zenbakia idazten dute. Gero, lerro zuzenean disolbatzen dena, eta azkenik zazpi baten forma hartzen dute denek berriz. Gomutan dut txikitan etxeko lehioa lubaki bihurtzen nuela larrazkenean. Ahalik eta lehen antxinidak ikusten dituen arte, eta nire gainetik txoriak iragatzen zirenean, intentsitate berezia zabaltzen zitzaidan larrazoaleko poretatik, intentsitatezko alegiantza moduko zerbait.
Inoiz osoekin ere gertatu zait. Saldo zenbakaitzak zuaitz artean ziplo agertu. Airearen zaratan mugimendu perfektuak egin, eta onduan duzuna bezarkatzen duzu konturatzeke. Betiko intentsitate berberarekin, betiko bezarkatu ere. Baina hemen txori gutxi. Alturak unatu egiten ditu. Txoriok nekatzen dituen altura berbera ondo portatzen ari da gurekin, edo gu berarekin. Ahalik ere, baten bat zarto pasatzen ari da, eta horren kontra ez da antidoto arigarririk. Arnasa sakon hartu eta kamera motelan ibili, grabitaterik gabe bangen biltza bezala. Hemengo paisaia desertiko total ere bada, baina liluragarria, neurribakoa. Mugatzen dutenak mendiak dira. Han, 200 kilometrotara, asko zarago, eta inguruan, ia 6.000 metrora heltzen diren goragune eta muino erosionatuak dira. Altura honetatik gora, begira daurrean dugun odeiretxean galdu arte, Giobonkajia, Porongri, Langtanri, Purunperurri, Ganprurri Nup, Lalagarri, Zangunri eta Gan bentzen izen arraroko mendi elurtzu eta zorrotzak ikus daiteke. Euren artean, Nepal herria jauzi eta 1000 puntutan apurtzen da. Zenbatu ezin ahala dira herri horrek dituen mendi guztiak. Bestean hartan, ziz handiena ikustaldi osoa itxiz eta erakarriz. Hurbildu ahala askoz neurribakoa ilurkatuko da. Lukasentzat. Lukas, hori da liburu eder bateko protagonista. Mendi altuak igo nahi zituen, eseperako tranbia lanean. Imaileirako grina sentitzen zuen, eta beste gauza asko ere bai. Bakarrik manengo legez batzuetan arekin hitz egiteko gogoa sortzen zait. Honako honetan bezala. Harrituko sinateke Lukas. Sisa Pagma mendi majestuosoa da. Eta guna iragaten den einean aldakorra. Gaur lehen orduan tximeleta zuria ematen zuen. Gero eguzpikean harriak erakutsi ditu. Egoetako tantak eta arratsaldean gorritu eginda, arrats beherarekin. Izokinaren, araginaren kolorea hartzeraino. Gauean saguzar bilakatu da berriro. Mendi mutantea da, edo ikusten zuen begien araberakoa. Izango da diodan hori. Ezin dakit, Lukas. Desertu itzela dago haren oinetan, baina ez desertu hil eta bizimanako hoietako bat. Antzinako geografia ikasgaietako hiruetan ikusten genituenak bezalakoa. Sonora, Atacama, Kalahari, Sahara, Karakum, Gobi, Taklamakan, hemen bizia dago. Desertu handiak daude munduan, baina luze zabalenak norberearen baitakoak izaten dira. Lehoiek gustura jango lituzke gazelak ikusi ditut. Lukas eta ugatz handia. Eta rano eder bat. Eta beste 1000 txori berba arraroak izanez. Hemengo txiri txorrak deskonposatzeko arrazoak izaten ditu. Agian bizitza honek guztiak ere egiten du mendi hau majestuoso. Eta sinetxiko ez dioz dasunarren beste animali bat ere ikusi dut. Goizean ikuspegiaren antolaketa aldatzeko asmoz muinu batera igo naiz. Aurretik dugun bidaliaz jabetzeko. Eta pasaiaren deskoadratxe batean espejismo moduko zerbait ikusi dudala begitandu zait. Irudia alboratu nahi izan dudan arren, ordokiaren bazter zuri batean jirafa talde bat antzeman dut karraldearen. Erdeitua litzateke gezurra esango banizu, Lukas. Jirafak ziren. Baina segundu bat geroago begitazio txundagarria desagertu bilakatu da. Eta bai nola, demontre animalia horiek hemen, zoratuta alzaude, esan diot neure buruari. Harriduraren osteko bat-bateko desoxigenazioa baliatu dut jirafen gainean dakean apurra burmuinaren ekialdean biltzeko eta lerro batzuetan sintagmakoekin kateatzeko eta saltzeko.
Jirafen betileak 5 zentimetrokoak izaten dira. Bat begitik jausten denean eternitate bat pasatzen du altura horretatik lurreraino. Eta bidean, eroriko lehun horretan artxipelagoak ikusten ditu betile horrek. Izan ere, jirafen gorputzean irla mordoa egoten da, bata bestearen ondoan, azalean marrasturiko urbide txikiz loturik. Baina osotasunean artxipelago handi bat osatzen da zalantzarik gabe. 200 irla inguru topatuko dituzte zenbatzen azizkero, baina lehorrean bizia da irla horiek. Lehorreko animalia garaia da jirafa. Munduan dagoen altuena Everest animalia da. Beraz, animalia askoren eldarnioa den gravitatea bere bizitzan ere oldartzen zaio. Urmaeleko ura azalera burua makurtzen duenean ura edateko odol volumena ikaragarria jausten zaio garunera. Presioa orekatzeko balbula sistema antzeko elementu batzuk garatu ditu bere organismoan, eta berdin burua altzatzean, odolak abiadura itzelean joan behar du gora konortea ez galtzeko. Jirafek konortea galtzen dute, eta kumeek jaiotzean batzuetan ere bai. Ama erditzear dagoenean ez da etxaten eta zutik jasaten du sufrikarioa. Horregatik, kumea 2 metrotatik jausten da lurrera jaiotzerakoan. Bere betileak eta kumeak abiadura eternoan erortzen dira. Kumea, jaio berritan, amak harraparien beldurrez ingurura begiratuko du lehenbizikoan, ingurura eta gero bere kumeari. Betileak arantzago begiratzeko erabiltzen dituzte jirafek. Beti arantzago, badazpada arantzago. Jirafek nola alaguk hemen. Beti arantzago begira, orain jirafarik gabe. Belu gautzen du, hotzak ez du zauririk egiten. Egia esan, 5.000 metrotan baino ez gaude. Asko falta zaigu estratosferara iristeko, eta oraindik majestuosidadearen oinetaraino oso bide luzea esan digute gainera. Onaino heltzea lehen urratsa izan da, handia baina lehena, eta hemen gaude, pozik. Beste amets bat betetzen saiatuko garelako. Amets bat betetzea oso ondo zer den ez dakidan arren. Neu, zure ametsa lortzen ere saiatuko naiz, eta ara iristen banaiz, zure arimaren zati bat egongo da nirekin tontorrean. Horretarako, planeta guztiak lerroan jarriko dira, eta ni hase sentituko naiz. Jakin badakizu, Lukas, 8.000koak igotzea oso gauza zaila dela, benetako amodioa topatzea besan zaila. Zuk, Lukas, badakizu benetako amodioa zer den, esango nuke mutu lotu dela Lukas zaharra. Apirilak 18, hemen oraindik leku barean. Haizeak eguerditik aurrera egiten dugulu. Ez dakin nondik datorren, eta noradoan, eta zergaitik, baina egunero izaten dugu hemen. Berarekin datorrena, basamortu honetako hautsa da. Partikulek kras-kras egiten dute hortzetan, eta prakak ere asko zikintzen zaizkigu. Ez dut uste euren kolorea berreskuratuko dutenek inoiz. Kolorearen beti patekotasuna toki guztietara eda litekelako sentsazioa da, baina tronpatuko nintzateke hori esatean, kolore bakarreko antitesia baita espauzio hau. Oso haize luzea da askoren konspirazioa. Hemen, horretaan, nonaiko ibiltzen da ufadetan, denak astoratzen. Jak guztiak dira hemen espantatzen ez diren bakarrak. Nik uste dut maite dutera haizea jakek, artire luze eta sarria orrastu eta orrastu egiten dierako, norabaiteko freskura ekarriz, hain lodi eta gantzatsua duten azalera. Eguerdian dator eta gurekin gelditzen da iluna barra abailtzen den arte. Orduan, desagertzen da haizea, deblauki, eta ez dugu kras-kras egiten hortzekin, eta prakak karbiago daudela iruditzen zaigu. Eta kezka guztiak badoazune batez iluna barrean. Tentsioak eta morruak desblokeatu egiten zaizkigu. Jakak etzan egiten dira eta lur malutak pausatzen zaizkie gainean, eta guztia geruza zuri batek estaltzen du. Zuritasunaren desertua jaiotzen da gero. Arrapaladan dator gaua, saguzar birakaerak, izarren planisferioak, hotzaren martiritza, ametzen distortzioak, ordu askoren pasibitate murtua eta azkenik berriz egun berriaren biluztasuna. Denbora konorterik gabe lotu da aspalditik adurtzarreko. Goizean, zerbait triparatu ostean, mendiko bota jarri, ura eta berokiren bat hartu eta gure gainean dauden mendizketara abiatu naiz osterantzoan, urratz motelean. Arnasa eta oinen aktibitatea konpasatuta eramatean datza jokoa. Arnasa eta urratzak bikoteka tantzarazi.
Denboren eskuak orrastu ditu hemengo muino handiak, igadura bortitza baita, erdi esferikoak dira guztiak, eta zailtasun gabekoak ohiko mendizalarentzat. Baten puntara heldutakoan beste bat agertzen da atzean, metro batzuk altuago, eta horra ere nahi, eta beste horretara, eta ia handik zer ikusten den, eta hango aurrun egongo ote da, zenbat metoian ditugu gaur, eta betiko legez, altura hartuz, perspektiba ere bestelakoa. Lehen handi ematen zuena, bikoiztu egin zaigula dirudi, eta batzutan urrunegi ikusita txikiagotu. Ia 1000 metroko azken tontortzua irabazten dugunean, pozik gaude guztio. Gorputzak oxigenoaren peituak esati nabaritzen duen arren, modu egokian erantzuten du geroago. Dendatxoak jarrita ditugu inguruneko gailur txikietatik laupagoz orduko bueltaska hasi egin gaitu. Arratsaldeak lasaiak izaten dira hemen, Lukas. Irakurtzeko eta idazteko une ederra izaten da bazkalosteko arratsa. Bestela, etxan egiten zara eta pentsamendu bat ondorengo batekin josita gogoeten katerreakzioa lortzen duzu. Begiak inon jarrita odeek bezala pasatzen dira pentsamenduak, batzutan diskordantzean desartikulaturik eta beste batzuetan aldiz 3 dimentsiotan gradualki alaiki. Lipar horretantxe burutazioen diaporaman gomutak ere etortzen dira zamaldan, kromatismorik gabe. Nik ez ditut gomutak zuk bezala nahazten, Lukas. Prezisio handiz deskribatzen dizkiot neure buruari, harik eta deskibapenaren erdian izitzen naizen arte. Prezisio handiz izildu ere. Eta uste dut gomuta horiek itotzen hautelako gertatzen zaidala gertatzen zaidana. Hilzitzearena diot. Gomuta batzuek ito egiten zaituzte eta arnaza sakon hartu behar duzu 7.500 metrotan basauden legez. Horrezegatik dosifikatzeko sistema bat jarri behar da praktikan. Ezin baita gomutetatik bizi, edo bai, Lukas? Hizkuntza berriak asmatu beharrean nago, betiko gomutak arnaza berri batez orniturik behar duten tokira etor daitezen. Ezin izan zirenak eta ezin izan zirenei buruz egindakoak. Gertatu zirenak eta gertatzezke zirenak adinako justifikazioarekin. Ezin baita ahaztu izan ezena sortuko izun zauri betierekoa. Michel de Montaigne hala idatzi zuen. Ez dago ahazteko dezioa bezalakorik, gauza bat memorian betiko itxasteko. Behin ere ez zenuen pentsatzen min egiteko orduan. Txakur baten bihotza duzu. Aginka berehala egiten duena. Gomutak batzuetan taldeetan biltzen dira, gero onak eta txarrak. Baina hasieran onak zirenak txar bilakatzen dira, ondo ulertzen ez den arrazoi bategatik. Eta gomutatu beharrean, ito eta izildu egiten naiz. Berriz, prezisio handiz izildu ere, tristezia putak dena izorratzen duelako. Gaur, betiko antzi aurretik, 7 gomutak etorri zaizkit batera, eta beste 8 desagertarazi. Harrigarria, ez da, Lukas? Abiatu gara aranean gora, baina behan nago, 5.300 metro. Oraino, bihar kanpamentu nagusia ezarriko dugun lugurgunera helduko gara. Dendantxo personala antolatzeko gogoa dut. Nire bakarra de urdinean jesarriko naiz ia zerbait gertatzen den. Argazki askotan ikusitako lekuak nire egingo ditut orain, eta forma berezik izendatuko ditut. Lasiarriari mi esostua deituko diot, hotzari dardar berokia. Nekeari berunesko amantala, kanpindendari etxea, etxe lapur nire kakaueteak ebazten dituen txoriari, krisalida lo egiteko sakuari, begi bakar iritergi handiari, minari paniko, ustasunari falta, nire muki jarioari alien eta odolari odola, atxasal zabalduei niurroman, zeharkatu beharreko espondari neskuik lurra, aldapa amaiezinari krimen eta gaztigua, distantziari nora, mendietako soslaiari gaur 18 kilometro egin ditugu oinez hori baino ez. Neurean, atza urrituz, sentipen intransferiblea analizatzen, gorputzean etorbidetan zailkatzen. Beste asko hemendik pasatuko ziren, hortaz guztia dago ikustatudurik. Giza batean edo bestean esanik, baliteke moldeak nabarmentzea, printzipioak eskuratzea, memoriaren dispersiorik gabe. Ez du simulatu nahi badakidala, zer egiten dudan, ez nahi habilidade anitzen jabe, eta gainera horiek ez nau definitzen. Gure etapenek esaten dute zer garen, eta zer izan ginen. Eta oraindik ez daki zer pentsatzen dudan, edo bai, baina ez du esan nahi Lukas.
Gauza guztiak ez dira esan behar, batzuk esan barik, badoaz pentsatzen eta esaten ez diren gauza bezala. Edo behin esan behar zenituenak eta esan gabe joan zirena bezala. Ni asko eta asko esan ditut, eta ez ditut errepikatu nahi. Errepikatzeak asko nekatzen nau. Zertarako esan entzun nahi ez diren gauzak entzun nahi ez dituenari? Pensamenduan libre naiz, eta atrebentziak esaten dit. Bide honetako alturatik begiekin gibelerantz eginezkero, Tibeteko okretasun guztian galtzen da behakoa. Anatzean gelditu dira txiki-txiki atzoain handi ematen zuten gailurreriak. Aste batzuk geroago antzeman ezinak ia. Urrunean laku baten espejismoa ikus daiteke. Bietatik zein izango da. Darago Kailash mendi espiritualaren balizko irudia. Baiote? Toki horretara erromezaldi luzeak egiten dituzte erromez askok japa malako bolatxoak zenbatzen dituztelarik taigabe. Igoaldirik izan ez duen mendikozkoroni birak ematen zaizkio toitzeten gabean. Bi eskuak jaso, da lurrean etzan, jaiki, bi eskuak bizaiaren aurrean lotu, burua makurtu da berriz lurrera. Aurrera pauso bat eman ostean, da horrela egunak, hilak, urteak, providentziari debozioa erakutsiz. Kan Rinpoche, elur ederra, esaten diote tibetarrek 6.000 metroko mendizakratu erraldoi horri, mendizakratu gutxi gelditzen dira. Kailash mendi osoari itzulingurua eman dion alazai buelta daiteke etxera. Egun batean, nirbanarekin ustartuko da. Behialako kontakizunak barraiatzen dira osa-o toki honen inguruan, batek ala dio. Bi abade tibetar hitz egiteko lotu ziren. Gazteena, urrengo egunean Xibaren gordelekua den Kailash mendira joatekoa zen. Neuk ere egingo duk erromezaldi hori, esan zuen abade zarrak. Denbora asko daramat horretarako prestatzen, baina laster batean nago Kailash mendira partitzeko gertu. Beraz, erromezaldi horretatik bueltan elkarri kontatuko dizkiogu bizi izandakoak. Horixe, eguna urratzean aterako naiz ni. Kailash mendira biatzeaz gainera, beste toki sakratu asko ere bizitatu nahi dut. Hortaz, hilabete askotan kanpoan egongo naiz. Hilabete askotan? Da zer eramango duzu hainbeste denborako? Nire ondasun txikiak, ez dut besterik behar, esan zuen gazteak. Ate txikia janaria eskatzeko da bitzertzu aurre dateko. Urte asko nabil erromezaldi hau egin nahian, baina ez dut prestaketa inoiz ere amaitzen. Zerbait eramatea azten zaidalako sentsazioa baitaukat beti. Baina ez dut denbora gehiagoa galduko. Neu ere aterako naiz laizter. Elkarri kontatuko diogu gero. Gazteak bidaiari ekin zion. Kailasheraino joan zen eta Himalaiako beste toki sakratu askori bizita egin zion. Urtea bete zenean, monasteriora itzuli zen. Abade zaharrak ikustean galto egin zion. Zer moduz erromezaldia? Nekosoa izan da, baina konten nago egin izanagatik. Baina zu, Kailashera joan eta itzuli egin zara? Abade zaharrak bauze eramaten zuen. Bai, berehala egingo dut. Oraindik ez du dena prestatu, baina laster batean hasiko naiz. Motivazio eta alegin ezagatik bidaia espirituala atzeratu egiten dugu. Bizitza betirako balit bezala. Biharkoaren gaixotasuna. Prokrastinazioa da hitz modernoagoa. Eta bizitza ez da betikoarea. Bizitza da. Esaten zuen batek, bizitza beti jakingai, baina bizitza beste zerbait da, beste zerbait, ez da? Apiriak 20, Sisa, kanpamentu nagusia, 5.600 metro. Kanpamentu nagusira heldu naiz, Lukas, heldu, iritsi, bai. Sisa hortxe dago, aurrez aurre, bertan definigaitz batean, baina ia bertan. Batxoetan txikia ematen du eta bestetxoetan ikaragarri handia eta luzea. Iruzur egiten dit kamuflajeekin olgetan azteko apeta egiten zioanean. Azken aldaparen ostean, glasiarrak laga duen lurmutur eta edo ordokitxo biribil baten jarriko ditugu gure denda guztiak, lurgozak aitzean. Lekuan sobera da.
Urrundu egin naiz mendimageletatik eta bazter batera kokatu dut nire dendatxoa. Glasiarrak altxaturiko muinoak ditu aurrez aurre, baina ez didate aurreko paisaia ostentzen. Ate horra begira eta eguzkiak pintatzen duen lehen maderi begira eta haize eskutuan. Lurmuturrak mendirako irteeran seinalatzen du eta alabeharrez. Hots, hemendik partiturik bataian sartzen zara, bide kaotikotan barna elurreaino. Eta bai, Sisa hortxe dago, ia hortxe, baina kilometrotara. Denbora piloa daramagu gure traste guztiak ateratzen eta ordenatzen saiatzen. Lasai hartu behar. Hemen airea astirgoa da, bigunegia, gardenegia, zuloak dituela ematen du, zuloak non oxigenorik gabeko airea dabilen utxa, ezereza. Gorputxe lehertu egiten da arrapalada batean mugimendu minioarekin. Batzuetan, arrainak kalean botata ematen dugu, baina gu ez gara hiltzen, arrainak bai. Txikitan, portu txiki batean kainabera beharrirekin arrantzan bilera, hori begira lortzen nintzen penaturik, zein izan litekeen benetako pairamena atxeman barik. Eurak saltoka, begien espantua borrokan, itotxean. Minutu bat zuen osteko diagnostikoa erraza zen, ulertzen nuen eriotza. Ez dut berriz arrainikan arrantzatu. Memoria une berziak isolatzen ditu, eta aparteko balio eman, aureala moduko zerbait jaintziz eta hortiz etortzen da gauza txipiak handi bilakatzeko edo pisua eta tamaina deformatzeko eta degeneratzeko joera faltsua, baina egiak dira. Nik buruko mina esaten ditut egun hauetan alturagatik. Altzatzen batik bat, baina gaur hobeto nago. Buruko minetan, lipar batez, neuronen arteko konexioa eta kapilarren besoak apurtzen direlako, sentsazioa izaten dut. Burmuin eskasaren borruan zerbaitek krak egin balu bezala. Bingarria daira nireak, eta nekez jasaten ditut. Erdar niotu egiten naiz, arbindu, baina ezin saiestukoa da prozesua. Berez, oxigenorik ezaera gokitzeko prozesua argitzen ari den seinalea da. Ibuprofenoa dugu aliatua horretarako. Eta ura, litroak eta litroak. Ondoko glasia zaharretik urtu berria, mendiaren zapa edaten dugu mendira igotzeko. Nekatuta nago, Lukas, gaur bai, bederen. Beste mundu zibilizatuarekin konexioa mantentzeko ekarri dugu telefonoa badabil, baina ordenagailuak ez du nahi. Ez dakit zelan egingo dudan komunikazioa deskubritzeko. Zein hitz tristea komunikazioa. Ez dagoenean batez ere. Pertsonak zuretzat istripuak dira, bat batean gertatzen zaizkigu. Orain, bakoitzak bere denda dauka. Nik denak kaos poliforme batean. Ez dakit nola hasi, zer egin, zer antolatu. Alturako arropak jartzen dut meta batean. Goretez guztiak, lumazko jakak eta tontor egunerako lumazko monoa. Kolore nagusia beltza da, zuritasunaren kontrako antitesia. Baina urrundik ikusita, harriak ematen dugu geldirik gaudenean. Horrezegatik, jantzi beharreko azken geruza, larantza distiratzaile edo Espainetako karmin gorri horietako bat izaten da. Horren ondoan, polipropilenosko barruko elastikoak, praka estuak eta polarra. Jarraian, lodiera guztietako galtzerdi, eskularru eta txanoak. Garbiketarako kontuak, botila kutsak potoloa, ur botila eta katilua hartu beharreko botilak irentzi ahal izateko, argazki kamerak, mapak, argazkiak eta azkenik nire burkoaren ondoko liburuak eta idaztekoak. Dena kontrolatuta daukadan arren, zenbait galtzen badut anabasa horretan sumildu egiten naiz. Eta bila erituz, sumildura hori esponentzialki handitzen du minutu bakoitzarekin. Galduta bezala ikusten dut nire burua. Nire zaurgarritasuna erabatekoa da, eta hemen ezin da kamuflatu. Ohartu naiz inertziaren nekeaz, edo nekearen inertziaz. Bihar hobeto egongo naiz, ezta Lukas? Burua inurriz beteta daukat, eta komaz beteriko esaldi laburrak idatziko nituzke. Agian izenak, agian hitz ez ezagunak, agian betikoak. Elurra, egiten ari baita, lehun, elurra, une,
8.000, baitu, okaranak, desbezarkada, sistema, transparentzia, etorri. Baliteke poema bat esatea hauekin guztiekin. Zer deritzozu, Lukas? Lehen arratsalde honetako losustare ostean Jorge Lagun Mexikarra etorri zai bizitan. Munduaren beste punta batekoa bada ere, Jorgerekin Broad Peak eta Everesteko gailurretan kointziditu dut. Zer diren kasualitateak? Milaka pertsonak inguratu bizi gara eta batekin tokirik espero gaitzenean elkartzen zara. Sorte honekoa naizela diostai gabe, horrezegatik apuntatu da gurekin aurtengo bidaian. Ke onda guei, Iribarre zuria zabal-zabalik erakusten didalarik. Bere herriaz eta familia zelastatzeko itura hartu du, eta hala hasi zait gaur ere. Emaztearen onberetasuna, alabein behin oparitu nizkien kamiseta asko gustatu zitzaizkiela, baina tximleta eder bat gure aurretik iragatean mutulotu gara biok. Altura honetan tximeletak, no mames, mariposas a esta altura, órale, sabes esta en mi país, güey. Eta orduan, pinpilinpausen gainean inoiz entzun dudan historiorik politena narratu dit Jorge Lagun Mexikarrak. 4.000 kilometro inguru kurritzen ditu 50 gramo eskaz pitzatzen duet monarka tximeletak. AEB-etako iparraldean aireratu eta Mexikoko Michoacaneko basoetara joateko. Bertako animaliarik presatuenak dira tximeletak horiek. Milioiak iristen dira, haun daude 500 zuhaitzak kolerez jantzera, zorabia horretan bikotea topatzera eta insektuen amodio dantza egitera. 8 edota 9 hilabete bizi diren odolotzeko tximeleta horiek 33 egun tardatuko dute leku bestetik bestera. Egan, etengabe egan. Egunero 125 kilometro eginez. Gutiziatzen duten tokira urrian iritsiko dira eta bertan martxora arte lotuko dira pozik. Tximeleta batek postasuna zer baldin badaki. Hango tokietako temperatura nahikoa egonkorra da, baina hala ere aldaketa bortitza gerta daitezke. Hori gertatu zen elkartzen diren basoetan 1996ko urtailean. Sasoiatan espero daitekeenaren kontra elurtzak izan ziren. Egunero hemen izaten ditugunen antzekoak. Horren ondorioz, milioika hil ziren, moketa kolorezkoa osatuz elurrearen gainean. Adituek diote batzuetan 20 milioi tximeleta biltzen direla Mexikoko Michoacaneko basoetan. Elurtearen ondorioz, erdiak hiririk zuertatu bai ziren, horrek esan nahi du soinurik ia gabe eginez, 500 tona tximeleta erori zirela lurrera, konfetiak balira bezala, konglomerazioan. 500 tona tximeleta hiririk ezin irudikatuzko imagina da. Imagina ze, güey, 500 toneladas, errepikatu du Jorgek begiak orbitatik irten beharrez. Baina, harrigarriago dena hauze. Elurtearen ostean eguzki tamatsuak berostu zuen berriz eta erdi izusturik zeuden haietako azken berriz hasi zen egan sorterrira itzuri nahian. Bizitza mi modutan bizi daiteke. Dena mirakuluaz ez balin bezala edo dena mirakuluak baliz bezala. Berriz mutu lotu gara gero, beste tximeleta bat agertzear, legolez. Apirilako 21, puja eguna. Haizeak esnatu nau gau honetan. Haizeak ostu nau goiz osoan. Haizeak gauez
leku honetako misterioaren kapitulu bat adierazi dit. Haizearen oldarpean egin dugu gaur puja. Goizeko orduetatik oldartu da haizea eta juzgu txarreko baten batek aieru gaiztoak airean zirela bota du, baina puja, hain zuzen ere, bertako jainkoak gurtzeaz gain, hauek alaitzeko eta gurekin ondo portatzeko egin ohi den otoitze eskaintza da. Beraz, ideia txarrez esandako horrek ez bide zeukan inolako fundamenturik. Gure pernil onena, gure ardorik onena, gure galletarik gozoenak, gure lama zerpak egindako errezorik onenak eramanez gero, ze arraio zuten gurekin gaizki aritzeko, gure espedizioa zaputzarazteko? Bat ere ez. Hala ere, guztiok aitortu dugu ez zela egunik onena erritual horretarako. Aurreko egunetan zerpek altzaturiko arrisko aldarearen inguruan jarri gara. Lama, urrundik entzuniko elur jauste baten zurrumurru sakonarekin bat eginez, aurretik atzera zabaltzen zen liburu Angelo Zuzen Gorriaren orriak irakurtzen eta murmurikatzen hasi da. Bere buruaren zabuek ahots sakonari laguntzen diote, haizearen nota solemneenak ospakizuna osatzekoak balira legez. Badirudi mendi orok parte hartu nahi duela soinu, zarata eta burrumba horrekin. Txang edabea zerbitzatu zaigu edalontzi metaleskoetan, sagardoaren antzeko izurkin garratza. Lamak edaten badu, geuk berdin. Aldarean, gurtzekoa den jainkoaren iduriaren ondoan, arroza, ardoa, zagarren bat, gurinaren antzeko gantza, argizagiak, guizkia, galletak eta bar. Edozein jainko asetzeko lain. Berriz bota ditugu zerurantz, arroza, irina, edariak, lamak, ahots sakonez, Tibeteko murmurio osoa biltzen zuen bitartean. Berri zabaldu dira gure buruen gainetik koloretako banderatxoak, haizeak astindu eta lau haizetara barriatuko dituen oroitzak. Gero, jak esnez egindako jogur garratxaren korealakada bat jarri digute aurrean, eta jateko esan. Birritan pentsatu barik irentzi eta barrua hotza sentitu dut. Ospakizunaren amaieran ruku koloretsu bat jarri dit lepo bueltan zaharkara dagoen, penba zerpak. Nire azal zuriaren kontra asko nabarmentzen dena. Honek ere babestuko zaitu, esan dit irribarre egiten diren bitartean. Gauza bera esan zidan Panpotxe herrian bizi zen Gaisi Lamak, Everesterako bidean joan nintzen hartan bizita egin nionean eta irunean ruku gorri bat korapilatu zidanean. Honek babestuko zaitu. Aditasunez beteriko harrera eginez katak eta rukuak oparatu zizkugun hartan. Kata lepoaren bueltan jartzen den ari fin dirdaitzuz eginiko oihaltsua da. Bizitza ona ospatzeko erabiltzen da. Niri jarri zidana neuk lusatu behar izan nion lehenago. Hori da erritua. Gero aria lortu zidan, namaste luze batean geundela, aurkez aurke, buruak elkarren kontra juntatuz. Kaliza itxurako metalesko dalontzi bat altxatu zuen zerurantz. Gantz zuriak kalizaren puntu kardinalak markatzen zituen. Bera uraz ukitu eta irean bota, ukitu eta bota aritu zen kanta beti batekoak lagunduta. Amaitzeko, oiko namaste diosala egin eta mendian gora posik abia gintezkela zursulatu ziren azkenik. Imnak kola errekak, txola kola goiko errekaren semea denak. Panpotxe herriari utzi dio hasten. Gorako maldatik jausten den berdegune batean debotxe, milingo, somare, orso, txuru eta dinbotxe herrietatik hurbil. Aran mehar horretan bizi zen Gaisi Lama, beti otoitzean, beti jainkotik gertu. Baina neu ez nago solo pumbu bailaran. Puja egin dugu gaur zizapagma handiaren oinetan, eta orain joan eiteke mendira. Bedinkatu da guztia. Kea gure gurputxetan lotu da. Haizeak gure hitzak eraman ditu. Gure beroa eta otoitzune guztiaren ostean. Begiak urdintasunean iltsaturik bezala irauli zizkigu barrurantz. Orain hemengo jainkoen baimena dugu mendi zuriaren gainetik. Zorriak landareetan bezala, zefalopodoak harrietan bezala.
lanjerik gabe ibili ahal izateko. Harriz egin dugu lurraren gainean sukaldea izango dena. Bertan zerpa guztiak eta gu batuko gara berotasun apurrean eske. Izilean, zein algara, kontrola gaitzetan batu ere. Altxatu orduko ara egiten dut goizero. Lehen, te bero zurrupatu ahal izateko eta gozoa berriz kamutzeko ordua delako. Txilla, zer, tuze, penba. Gero, iraun gintxe datarik ez duten arrautsak jaten ditu. Penba, sukaldariaren esker, honeko begiradaren pean, zua bizirik jagoten duten bitartean. Penba, lemu, diotxot, bera barretan hasi baino lehen. Lehen ordu hauetan, honena haiei bea egotea da. Nola mintzatzen diren, euren aieruak nola entzuten dituzten gu entzutera heltzen ez garen hotxak. Nola isiltzen diren, nola begiratzen diguten. Eguerdian, espedizioetan hainoikoa den bakailu Euskal Herriko prestatzeari ekin diogu. Eta haiek inguruan sukaldaritzan aritzeko dugun trebesiari harrapatzeko prez. Halako batean azalpenak ematen hasi naiz. Txol, beitu, hau, bakaio da, bakaio. Ezate batek esan, makalu? Yes, big mountain. Ez, txo, bakaio. Ez makalu, bakaio. Eta denok barraz lehartzen. Egia esan, makalu beltz handia ez zegoen urruti. Eberez mendiaren gailurretik haize ikusten da. Mendebaldetik ikusita duen itxura erabat beldugarria da. Eta hala adierazi zuen 1930ko apirilaren 24ko, detein segunkariak. Munduko gailurraren gainetik hegalduta zen lehenengo hegazkinetik ateratako argazkia plazaratu eta gero. Itxura ikaragarrizko picture horrek makulu eberez mendiarekin nahaztera eramen zituen mendiko espezialistak. Apirilak 22, gorria, goiz gorri arratz euri, gorria eta dultzea. Arturratzearekin batera gorri kolorea zabaltzen hasi da gaur nire aurpegian, eta dultzea. Azkuraren antzekoa sentitu dut sudurrean. Arramaskatzean likizkeria nabaritu dut atzetan. Atoan esnatu naiz. Odoletan nengoen, kontrolik gabe egon ere. Aho ertzak odolduak, masaiak odolduak, sudurra erabat gorriturik. Lastu naiz, bapatean, odola arregi baineukan, makillaje moduan. Burua kalera aterata. Elurra hartu dut eskuarekin eta sudurra eta aurpegia osoa garbitzeri ekin diot. Igurtzi eta igurtzi, ea tanta lodien likatasuna desagerrarazten nuen. Biribil gorriz markatuta eta zikindu dut elurrerainoko tarte txikia. Sudurraren puntaraino limurtu da, tanta bakoitza gero, elurretan sumendi gorri bat egiten zuen bitartean. Minutu horietan guztietan larridura sortu zait. Oso normala da alturan kapilarrak apurtzea, baina batzuetan alazo larri bilaka daiteke kontu hau. Nireak minutu batzuk baino ez du iraun. Baina beinolako goiz batean eguzkiak eberesteko lehenengo kanpamentuko soko guztiak zuriagotu behar zituenean. Beste kolore bat nagusitu zen. Egun hartan, goizean goiz zaratak eta kesak entzun genituen gure ondoko dendan zegunden. Koreako lagunen gandik, urduri zeudela ematen zuen. Burua kanpora ateran nuenetik, Kim izeneko mendizaleari odola sudurretik borboka seriola ohartu nintzen. Dendaren aurreko guztia gorri mingarri batek, tindaturik zeukan. Aurpegierak ere urduritasunak eta beldurrak harturik dagoenaren zantzua zen. Ezin zuen denbora gehiagoz gelditu. Alturak ez zuen barruko zauri odoltzu hura itxiko. Hortaz, jaistea metro dezente galtzea zuen onena. Bestela bereak egingo zuen. Alaze adierazi genion guk, eta esan atoan bere kideekin batera aldapan behera abiatu zen. Guk gureari ekin genion, gorako bidea ezagutu. Kargak igo eta gorago dendak jarri eta, batez ere gorputz alferrari altura honetarako girotzeko behar duen astindua eman.
goiko parajetatik lanean aritu ondoren kanpamentu nagusira joateko bidea korritu genuen berriz. Baina kasu honetan, besteetan ez bezain lasai. Txoko guztietan ez galtzeko bezalako marka gorrizkak ikusi ahal izan baiken dituen. Kinkoreako lagunaren odola zen. Gehiezkoa iruditu zitzaigun bideo osoa hainbeste odol galdu ahal izatea. Segurazki, erabat ahuldurik iritsiko zen behera. Erabat ahuldurik edota zerbait larriagorekin. Laster ginen jabetzekoak. Bera iritse ginenean, nabaritu genuen ez ginela urduri aurpegia geneukan bakarrak. Bazirudien egoera ezela oso normala. Kimek oraindik odola izurtzen jarraitzen zuen etengabe, bai sudur zuloetatik, bai ahotik. Horrela, segituz gero, haren bizia arriskuan egon zitekela esan zuten kanpamenduan zeunden medikubik. Odol jario hura eten egin beharko zen nola eta hala bizirik jarraituko bazuen, bestela hor bertan tragedia baten lekuko isilak izango ginen. Zeukan muturreko ahuldadearekin ezinezkoa bilatu zitzaion oinez edo beste baten gainean jaistea. Helikoptero bat abisatu beharra zegoen. Erabakia behin hartuta, laster batean hasi ginen kanpamenduko ordezkariekin berbetan mesedez, lehenbailen aparatua bidal zezaten. Bitartean, medikuak ados jarri ziren barruko zain moztu gura operazio izal bezain desatseginaren bidez lortzeko. Gazak sartuko zizkioten ahotik sudurrerantz tenkaturik gomame batek lagundurik. Manipulazioi ikusgarrietan ordu luze bat iragainik eta kimek gorriak ikusi ondoren jarioa gelditu egin zen. Gauzak horrela, lasaitasun pitin bat itzuli zen kanpamendura. Zoritxarrez, hurrengo eguna aurrekoa bezain urduri esnatu zen. Gau minean estul dezero batek botarazi zizkion zauria ondo estaltzeko hainbeste neke. Sufrikario eta lan eman zuten gaza haiek. Eta ume horretantxe hasi zitzaion berriz geldiunerik edukiko ez zuen odol jaio berria. Plasma jarri zioten gero, baina hori jarrita ere, haren egoera larriegia zen helikoptero hura atoan etortzen zen bazen. Hurrengo eguna Oskarbi esnatu bazen ere. Handi gutxira odeie eta behin laino batek dena zuten harturik grisean. Horrela, helikopteroa ezin izango du iritsi eta hil izango da, zionez ingeles traketxean haren kide batek. Goizean zehar, adi-adi egonik ere, ez genuen itxosten krakadaz, eta elur jautsien zoratotxaz gain beste zarata anormalik entzuten. Ulertzekoa zen gure kezka eta ardura. Beste behin, behen laino trinkoak eltxo metalesko ura usatu zuela pentsatzen hasia ginen. Baina ez, arratsaldeko 4 ziren, berandu agian, uste guztien kontra, zarata batek aulkietatik altxarazi gituenean, bai, helikopteroa zen. Kanpamentuaren gainetik bi bueltazka eman eta gero, goizean zehar prestaturiko lautadatxo edo zabalgunean lurrerazteko maniobrak egiten hasi zen eta gure poserako baita erdietxi ere. Motorraren indarra eta elizeak ateratzen zuten burunba gutxi gabe, pilotua agindu arinak ematen hasi zen lehia tilatik. Erregai kopuru txikiko aparatua zen, beraz, zenbat eta denbora gutxiago altura hartan hainbat hobeto. Kin zararazi zutenean, pilotua eluli potoloa airean jartzeko alegina egiten hasi zen. Ezin baina, arazoaren bat bazuela argi zegoen, zeren eta lurretik metro batera edo altxatzen zenean berriz jotzen baizuen lurra, eta hasieran ez besteko fintasunez eta abileziaz. Edozein mugimendu kontrolagaitz
Horietariko batean istripu larriago bat gerta zitekelan, jabetu ginen inguruan geundenok. Pilotuak behin eta berriro aireratzeko maniobrari ekiten bazion ere. Ezin baizuen euli metalikoa airean mantendu. Halako batean beste saioetan baino koska bat gehiago altxatzen ari zela ikusi genuen, eta itxasa altxaturik muturrak aurrera botaz abiatu zen pasaleku improvisaturik bera. Japoniaren dendetatik metro batera edo pasatu zen handik aurrera. Kapitan Potros ezizinez ezagunak izango zen pilotuaren aparatua. Ezin genuen sinetsi. Arrietatik hurbilegi pasatu zen. Benetan hurbilegi, baina orain ezustekorik ezean. Kin salbo zegoen. Gora Kapitan Potros. Gaur, ahoan gutuna azaletako lekedaren zaporea nuela esnatu naiz. Oz dago ingurua, ematearen kontrakoa ez da jasotzea, ez ematea da, pentsatu du goiz honetan. Ufaden tiroek ekarri dute hotza, pojaren osteko egun honetan, baina gaurkoa hotza da zentzu guztietan. Hotzak bere parafernalia osoa zabaldu du, absurdoaren geometriak egiten duen bezala, eta orain bere biktimak gara giro honetan. Eskuekin akordioa sinatuko nuke. Gauean elurra egin du, suabe, zeruko zaia balitz bezala. Dendatxoaren oialean zera eginezia. Lehenaz gainera, leku orotako elurra hemen dago. Mendeetan elurrez leherra egin duela dirudi. Lurrunaren kondentsazioa dela, mediokristal batzuen metaketa zotika baino ez da elurra. Hemen ordea, mustro ezagun handiaren jantzkera betierekoa da. Begiratzen baldin badugu begiak itxiarazten dizkigu eta eguzkiaren prentzez kordatuz gero itxuturik edukiko gaitu. Susmatzen da kanpoko zeropekoa zaurigarri horietakoa, baina lumazko lo sakoaren barruan bestelako temperatura hartzen duzu, bestelakoa. Merkurio behean legoke gaur, giroaren temperatura neurtzeari ekingo bagenio. Merkuriozko ispilua aspaldian desagertu ziren. Behialako kontu zaharra dira merkurioarenak, baina horrek gomunarazten dit badirela 10 egun ez dudala ispilu batean nire aurpegia ikusten. Bizarra lar hasi zait. Temperatura ezberdina zailkatzeko denbora aproposa da gaurkoa. Ez duzu uste, Lukas? Elurrak ere hotza dakar. Ederra da batzuetan, inoiz laitasuna edatzen du. Antxinetan esango nuke eskutuz gero, behin elurra gaitza zuen poema eder bat irakurri nuen. Albert Erizman zen poeta idazlea, Zuritzen jaioa. Berak, ahoskaren du elurra esain nahi duenean, eta fer saldia esan nahi duenean. Hemen ez dago saldirik, berago bai, txikiak, indartsuak, gogorrak, esibakoak. Inoiz irakurri dudan poemarik ederrenetakoa elurra sari zen, eta saldiez ere bai. Ura poeta honena zen. Atxo, nik saldi bat otoitzean ikusi nuen. Zuk ez galdetu niri nola eta non, gezurra esaten ari naizelako, baina benetan saldi bat otoitzean ikusi nahiko nuke. Eta berarekin otoitz egin, zugatik maite zaitu delako. Gaur, ez dut barrerik egin, damustatu eta utxeman didaten pertsonez ari naiz buruan biraka. Utxeman, damustatu, aditz berriak dira niretzat. Bizitzaren ibilaldian pertsona askorekin egiten dugu topo. Mundua populatu egi dago. Milioiak eta milioiak barreraturik daude munduan. Une honetan txere bai, eta batzuetan zure ondoan bat baino ez duzu behar. Badira pertsonak berba egitean begietan itodura bezalako zerbait jartzen zaienak, eta hitz argirik esaten ez dutenak.
Zenbakien dantxa markatu eta atoan zertarakorik gabe damutzen direnak. Berba lehorrezkoak, desertuzko Espainetakoak betiko esku hotxak dituztenak. Ispiluetako lurrunean izenak idazten dituztenak. Badira txitxarro gorbatadunak eta bedoino amableak. Frakasatu, benetan frakasatuak eta ezain direnak ezinezkoa gauzatzen bizitza oso bat emango dutenak. Balea, poliformeak eta mutazio humanoidezko alakranak musu pozoitsuak banatzen dituztenak. Badira inoiz, ez betetzeko promesak esaten dituztenak. Besteen argia amatatuz, zenbaiterainoko kaltea sortzen duten asimilatuko ez dutenak. Badira, bumeranak ez diren pertsonak, itzuli ez eta joan badoazenak. Gora erortzen, vertikaltasunean trebeak direnak, munduaren definizioarekin astoratzen direnak, galtzaile izateko jaio direnak, hainbeste bizitzarekin zer egin ez dakitenak, soso aldrapean kikiltzen direnak, badira amore emanda zainak urratzeko prest daudenak, eta odola ikustean zorebiatzen direnak. Bizitzaren lokatzetan zikintzeko beldurrez beste mundu batera joan liratekeenak. Badira bai esateko gaitasunik ez dutenak, eta ez etengabe ahoratzen dutenak. Ez dakit, baliteke. Ez eta ez berbakoak, gorrotoaren atmosfera arnasten dutenak. Etenbako asfixian alarman irauten dutenak, besarkadaren inpaktuari esker bizi direnak. Zaurgarritasuna burua makurtzean adierazten dutenak, agiriak, sinadurak, formak, oinarrizko segurtasun espazioak, zaratak, aukera galdu dituztenak. Badira koloreztaturiko begiak iruntzen dakitenak, eta etorkizunari itxu daizkionak. Badira suge hilgarriak eta insektu korazadunak. Badira borroka konbateetan aritzeko pres egunero aldatzen direnak, indar flakaturik gero hiltzen direnak, besarkatzeko iagorik ez dutenak, atxamarrean zuloa eginda odola zurgatzen dutenak, gero tu egitekoak eta badaude dena irensten dutenak. Badira faltsuak, ingratuak, fartxanteak, intentsuak, argiri gabeko ilunak direnak eta mila bider betileak bustiko dituztenak. Ezin kontrolatuzko tristesia dakargat pairatzen dituztenak. Aleatorioki kloro egunak, betadin egunak etengabe dastaten dituztenak. Badira patuaren pronostikoari musin eginez beren koherentzia gozaltzen dituztenak. Bareak zapaltzeko kapazak direnak, destorbu ez egiteko isilik daudenak, maite zaitut esateko eskatzen dutenak, begirada batekin ez zaitez joan esaten dizutenak. Badira esperogaitzak itxaroteko lagungarriak direnak, dena emanda utza ustu egiten zaituztenak eta zeharo betetzen zaituztenak. Badira zure ondoan egotekoak direnak, badira abandonatzen zaituztenak. Antzi nahi zitudan egun hauetako detaileak. Orain lurruna lehiakarrean botatzen dut nire ahotik. Piztuta daukat frontaleko argia, eta keari nori disolbatzen ikusten dut. Berotasuna segundu batean galtzen duen lurrun hori, dendatzuaren azalean itzatzirik lotzen da eraldaturik. Eta hala, goizetan itxosteko 1000 kristal ikusten ditut begiak zabaldu orduko. Mikrokosmos zuri txipiak, esfera txipian. Atxasalak zabaltzen zaizkit, separatu esan nahi dut. Aragitit separatu. Aragia eta keratina artekoa odoletan izaten dut batzuetan. Min hau eroan gaitza da. Minaren teoriaizazioaz gaitasun itzela hartu dut hemen, eta han ere bai.
Aizea, aizea, aizea dena kulunkatzen. Sakadaka, aizeak bihotza osten dit, eta bi aldiz esan dut honezkero. Aizea badagoela konturatzen zara, batez ere, baretzen denean. Zer da ez murmurio hori? Aizerik eza, diokideak. Ez ditut ikusten, baina txorien txirritzorroek esnatzen naute ustasunean. Goixero, mentz bat dute buruan hemengo txoriok. Odola sudurretik, odola ahotik, likidoa, distiratua, etenik gabea. Hemoglobinaren performansea. Odola nekatuta daukat. Zuntz guztien ura, behin eta berriz birziklatuta balego bezala. Zer esainik du itzulia ditzak? Irakurri poema mesedez. Zeru grisa dago. Aurreko egunean afaritarako erabilitako platerrak uretan sartu. Eta goizean uraren kolorea? Bada, kolore hori gaur zeruan. Hegazti joankoien burmuina, itzuturik egonda ere, bidea beti gauzitzen duena. Benetako bidea topatzeko hegazti joankoia gurako nuke izan. Gorako basabideetatik noa isilik. Atxera begiratzen dut eta ez dut nire pausaren arrastorik ikusten. Ederra da arrastorik ez ustea, ez banitz bezala. Armstrong astronauta bekataria da, putakumea. Diotenez, haren urrats hori ez da eternitatean ere desagertuko. Inertziaren igarotzea, zerua goraino berriz igo arte, mikrokosmoa zaren hauts partikulani. Energia unitate txikia zarera jabetu zara, gero eta argitasun gutxiago ematen duena. Fosforesentzia zero. Ostera, gaua ere argia da. Lotara joan orduko, begiak itxi eta berriro zabaldutakoan denak hartu du argitasun nimino bat. Gauez ere ikusten da dena. Soslaiak, formak, zirkuluak, poligonoak, pertsonak izan daitezkeen harrietxanak, simetriak. Baina nien naiz eskutatzen. Aurrez aurre zo egiten diet. Ez zait dena arrotx egiten. Izan ere, beldurgarriena soko guztietan barriaturik dagoen isultasuna da. Ez daukadanak egiten du oihu. Batzuetan pentsatzen dut, enaizela nirazarazpiko arkitektuaren jabe. Agitazio moduko zerbaitekin elestatzen dit. Arnaz anitiokoan banengo letz. Leherrenak egiten ditut, hau guztia konprenitu ahal izateko. Ez baitagokigu denbora, ezin dira gauza asko aukeratu. Nik mundua ez ahaztea aukeratu dut. Ni natorren tokian amets bat izateak ez zaitu indartsuago belikatzen. Gauzatuko ez dela jakiteak, ostera bai, baliteke. Ukatz handia ikusi dut arratsaldean. Ikusi dudan inoizkorik handiena. Glasiarraren ondoan nengoen jesarrita. Izotz geldiari begira. Ia sentimetro batean zirkinik egiten ote zuen. Eta airea urrestean sortzen den soinu berezi hori. Entzun dut bapatean. Zzz. Begiratu diot, begiratu dit. Ez zuen mundu honetako ematen. Eta mundu hori zatibituri dagoela sentitu dut. Nire mundua eta bere mundua. Nire zaurten zintasuna ez da existitzen. Arratsaldean, beti Espainia loreduen penba nire dendatzora etorri da. Eta zelan hanbilen itaundu dit. Ondo esan diot, protokoloak aginduta, giza friboloan. Ondo honek bere betiko zentzua galdu baitu horrelako galderetan, badakizu. Lanaz, familiaz, erligioaz, bizitzaz, betiko lagunak bagina bezala hasi zait mintzatzen. Nire emazteak naguan karma zerpadu izena eta 4 seme alaba ditugu. Txikienak 4 urte ditu eta daua puti zerpa deitzen da. Urrengoak 6 urte ditu eta pen bat txirin zerpa deitzen da. Pudoma zerpak 8 urte ditu eta zaharrenak 10 urte ditu eta daua lamu zerpa deitzen da. Zerpa mendietako leinua da, mendietako langileak. Behin irakurri nuen Nepalen zehar edaturiko leinu asko lan leinuak direla. Hala, zeramistak kumali kastakoak dira, arakinak kasain kastakoak, errementariak kami kastakoak, josleak tamai kastakoak, zapatagileak sarki irakastakoak eta horrela beste asko. Katmandun neguar kastakoak bizi dira. Orokorrean esan daiteke tradiziozko artea neguar jendeari dagokiola, oso artisau onak baitira. Penbadunga herrian bizi den gizon txiki eta indartsua da.
Hasierako egunetatik gure itzal bilakatu den pertsona atsegina. Seguruenik, bere begietatik alturan gordetzen diren paisaia ederrenetako batzuk iragan dira, akabuan, beste espiritu bat bihurtu dutenak. Desentetan egoten gara mintzatzen, harik eta ulergaitz gertatzen zaigun une komunikatiboa heltzen den arte. Une horretan, Penbak bere irribarre garbi zuria eskaintzen du. Etxezume batean bizi da Dungan. Txerri biditu eta 5 pasei hauntz, alturak jotako oio soro batzuk eta 4 ume. Espedizioa amaitutakoan etxera eramango zaituztet eta patatas egindako txapatia txuli pikantearekin emango dizuet jaten. Txang apur bat ere edango dugu eta hemengoa baino gozoagoa dentea, esan du. Giro zoriontsuak beteko zuen etxeko argi juntasun hartan irudikatzen nituen bere seme alaben irriak. Gizakiak zer gutxi behar duen pozik bizi izateko pentsarazi dit horrek. Berak badaki bendiak duela azkeneko hitza eta legea. Bera dela inguru honetan agintzen duena, eta hala, bidean gora joaten garenean, indarrak neurtzen ditu aldaparen kontra, pisuaren kontra, bere baitako beldurren kontra. Datorren urtean, benetako saio bat egingo duela, diost gero, gailurreraino senperrenak egingo dituela. Gailur txiki horretan, neurribakotasun haren erdian, egonez gero, berarekin egotea gustatuko litzaidakela esan diondik. Irribarre batekin batera, bere eskua luzatu dit Penbak, bere nekazari eskua. Apirilak 23, inmunoeskazia. Gaurko albistegiaren protagonista nola ez haizea. Ona llegatu garenetik gaur izan dagunek desatseginena. Haizea ibili da zorrotz eta hotz, lehen ordutik. Nekagarria da astuna sasikume bat. Gure pazientzia probatzen ari da. Hotz ederra egiten badu ere, dutxa moduko zerbait egin dut gorputza garbitzerakoan. Gustura lotu naiz gero. Bizar luzea ere desagarrarazi egin dut nire aurpegitik. Egun zimela izan da, apartekorik ez. Siesta egin dut, amets inutiak, azidoak, ikonografia ulergaitzekin. Jendeak bataz beste, 1400 amets baino gehiago ditu urtean. Zenbat amesteke oraino. Idatzi egingo nuke, baina haizeak atxamarrak gehiegi osten dizkit. Burua loarazi. Atxamarrak estutzen ditut min kartoizkoa sentitzeraino. Eta horrela idazten dut, zatika, arnazestuka. Baina gero, nire baitako indar igiarazlea ere ahitzen da dena agitzez hotzago bilakaraziz, behar dudan basodilatazioa desdoituz. Sisapazmako adatsa altxatu da bortizki orgoian. Beste mendi bat ematen du orain, mehatxuka, ez etorri esan ez bezala. Baina haizea baretuko da, eguziak berotuko du eta bideak oro zabalduko dira. Gaur ez nago pozik, ez da triste ere, bizitza gauza serioa da. Apirilak 25, penitentziak eta beste. Mendi honetako lehen kanpamenturainoko bidea luzea da oso, kanpamentu nagusitik abiatzen bazara. Atzo, hala egin genuen, lurrenetan zehar. Izan ere, zonalde hau astindu duen lurrikara bat egon omen da egunotan. Glasiarrean sartzeko penitente asko zeharkatu behar dira. Penitenteak punta zorrotzeko izotz bloke handiak dira, eta uste dut penitentziarekin zerikusi zuzena dutela. Ordu bete eskazian, glasiar kaotikoaren beste aldean zaude. Salu batean egiten da tarte hori. Beste alde horretan, lehen kanpamenturainoko aldapa hasten da, benetako aldapa. Bertan, elurra eta izotza tartekatzen dira modu estrategikoan. Elurra zuria da, betiko moduan, azal baten antzera, baina izotza ez da kolore berekoa. Izotza urdina da, edo gardena, eta ukitzeko gogoa sentitzen duzu azal batekin bezala. Baina halako batean, aldapa ikusten duzu, eta orduan jabetzen zara esarela izotz politori, azal hori lastantzera etorri, baizik eta sisapagma mendi erraldoia igotzera, eta orduan, aldapa igotzeari ekiten diozu, atzalboekin ere. Baina hori, atzo izan zen, eta gainera, haizeak lehen kanpamenturainoko igotzea
galarazi zigun berriz. Atezuan, ibili nintzen aldatz hartan, haizeak ez idalako inguruan zegoena ondo ikusten usten, eta inguruan zegoena pitzadurak ziren. Big krebazez esaten dute, beste hizkuntza batean hemendik dabiltzan batzuek. Alpinistaren amesgaiztoa dira pitzadurak. Batzuk ikusten dira aho zabalka, beste batzuk mimetizatuak egoten dira, trampa prest, lehenengo zangoa eta gero korputza irensteko. Susto ikaragarriak ematen dituzte sasikumeek. Horregatik larritu ginen, eta hotsagatik eta haize zuriagatik ere, eta 6.200 metrotan geundelako zer egin behar genuen ondo jakin gabe. Besterik ezean, generaman karga antxe bertan elurperatu, eta hanka beherantz. Horregatik, atxo oso nekatuta nengoen fisiko eta mentalki. Horregatik, buruko mina, hanketako nekea, birikietako estula, esplainetako zartadura, sudurreko infekzioa, odol jario intermitentea, minaren dilatazioa. Horrezegatik purgatorioa, eta neke patologikoa, eta horregatik beharra, hemenez daukadanerekiko beharra. Iraganari begiratzen diot, hor eskutaturik dagoen zerbait errebelazioik bilakatuko den esperantzarekin. Azken finean, zoriontsu izateko diseinaturiko espazio bat egongo da hor. Ez alda hala? Burua zabaldu eta inoiz jakin badut, ahaztuta neukan. Ez dut ahaztu nahi, inoiz jakin badut, inoiz ahaztu badut, jakinda neukan. Ezin ahaztu, jakin badut. Harri handi baten abaroaren perimetro osoan babesa topatu dut, niri zena egiten duten ezur guztietarako. Hor geldirik, niaren bikoizketa suma dezaket. Batak bere burua bezarkartzeko tentazioa du, bestea, gerraren jauna balitz legez, birritan begiratu gabe, badoa. Gaur goizean, betile batzuk jauzi zaizkit, edonor baitaki horrelako beharra sentitzeak betileak ahultzen dituela. Hala da ez da, Lukas? Ileak. 5.000 metrotik gora ilea jausten zait. Nabaria da, buruko solguneak ikusgarriagoak dira. Une inutilak izaten dira askotan espedizio honetan. Piso handikoak dira eta osta-osta saiestu ahal dituzu. Tematu egin behar duzu besoak buitzeko eta jarrera etxanetik altzarazteko. Nagikeriaren kontrato gaztakan. Mugimendua konkistatu behar duzu. Behin eginda, egin beharra ediretea izaten da onena. Gaur, dendatxo etxea garbituko dut. Lehenik, eta behin arropa guztiak atera, liburu guztiak atera, inguratzen nauen guztia atera, kanporo atera, utikan. Gero, lurraren gainean dagoen oiala astintzen hasi naiz. Betiko legez, azal zafla txikiak eta ileaz osatzen dute zastarraren, 175. Enpagu gehien ematen didana ileak dira. Mota eta forma guztietako ileak sokoratzen dira edonon. Nireak nolabaiz pairatu ahal ditut, baina besteenenak ez. Kanpamentu nagusian dakagun dutxarena egiten duen. Olana beilegizkoaren barnean gertatzen zati beti. Ni sartu orduko, aurretikur sasi beroarekin gorputza garbitu dutenen ileak daude. Piolinen koloreko metro kuadro horretan barreiaturik. Oreka ezinezkoak egiten ditut ez zapaltzeko. Nazka handia sentitzen dut ileekin. Beste inoiz desanparoare bai. Etxea handiegi gelditu da. Batzuetan geletan galtzen naiz. Denbora gastatzen dut kontu egin gabeko gauzak begiratzen. Ama hil zenetik askotan egiten dut. Nireak ez diren objektuak hartzen ditut eta iragana bilatzen diet. Kurrikuluma ezartzen diot bakoitzari.
Badakit betidanik egon direla, beti ikusi ditudala. Espazio horretako osagai sinpleak ziren. Ez diet erreparatu. Astebetean ez naiz denak arakatzeko gai izan, eta lantzean behin atsedena hartu behar dut. Nekatzen naizelako edota bihotza irauli egiten zaidalako bat batean. Azkena komunean gertatu zait. Buruko eskuila zahar bat hartu eta nireak ez ziren nile luzeak bertan korapilaturik ikusi ditudanean. Kostatu zait kentzea eta eskuan nituela ez nekien bota behar nituen edonora. Ilea, kariziatzekoa ere badena. Ranrapalka mendiaren aldapa harritsuek atzera bota gintuzten zauriturik. Harri bloke batek atxamar txikia lehertu zion lagunari, eta ondoan, hain zorrotza zen, Baiuna Raju mendi elurtuaren formak ikusi genituen erakargarri. Arratsalde batean, desnibel belartsua egin genuen tiroi batez, izerditan blai eta nekea jota gure dendatxoa ipintzeko goi laudatxako bat kausitu genuen arte. Iluna barraren apainduri kolorestatuak itzelak izan ziren gure begi abeildu eltzat. Ordu horren inguruan, zute txikian sopa modukoa egiten ari ginen. Kontu handiz jagoten genuen lapiko zaharra. Halako batean, lapikoa saltoka hasi zen zutean, eta ni, amorratuta, lagunari gaizki esaka hasi nintzaion. Txo, kontuz, dena bota behar duzu eta berak, ez nahi zukitzen ari ba. Gero, sopa erori egin zen, eta orduan beroa. Lurrikarak beroa sortzen du, hala, igarri nuen nik behintzat. Beroa eta dardarizo kontrola gaitza nire oinpean. Gainetik ez genuen hormarik, glasiarrik, eta gure gainera eror zitekeen besterik ere. Hori esan zen bermatu ahal izan nuen lehen gauza. Bigarrena, txotxongilo bat zarela, mugimendu kaotikoaren peko panpina larritua, eta hirugarrena laborria. 20 segundutan lasai zen lur azala, eta inguruan dardarak sorturiko dozena bat elur jauziren asantza entzuna ahal izan genuen soilik. Dena tranquil berriz. Gau osoan, baina mendiek egiten zituzten elur purgaketek eta lurrikara txikiagoek izututa esnarazi ninduten. Bizpairu alditan, galtzontxillotan ikusi nuen neure burua dendatik kanpo, erdilo ura guztia zen demontresen itaunka. Urrengo lurrikarak Txilen harrapatu ninduen, Santiago hiriburutik gertu dagoen Maioko herrian. Kalean, abandonaturiko umei laguntzeko programa batean ari nintzen parte hartzen. Udazkena zen, porlanesko espaloi batean nengoen jesarrita zerbait atzeman nuenean. Zerbait hori muturreko isiltasuna izan zen. Ohikoak ziren une orotan txakur zaunkarien kesuak eta ondoko belardietan pausatzen ziren, kelteue izeneko hegaztien oihu alarmatsuak. Lipar horretan, ezerez, isiltasun derrigortua eta astuna erori zen inguru osoan, eta bat-batean gertatu egin zen, beroa berriz. Nire aitzinean argindara eramateko kablea sostengatzen dituzten egurrezko posteak ezkerrezkuin hasi ziren bostiki. Ezin zinek ikusten ari nintzena. Dena dela, segundu batzuen buruan sosegatu zen dena berriz. 6,5 Richter eskalan esan zuten gaueko albistegian, txikia eta arina. Bigarren horrek sortu zidan sensazioa ez zen laborria izan, zerbait ikaragarria eta miresgarria bizitzen ari nintzen, nolaz bait. Diodan moduan, azkena Tibeten bizi izan dut. Alarik ere, horretaz ez naiz konturatu ere egin. Agian lur azaletik 9 kilometroko sakonean gertatu delako mutazio geologikoa. Lurrikara moduzkoa sentitzen dituk nik batzuetan. Azaletik barrurantz ordea,
azalikarak edo bihotzikarak edo arimaikarak. Kontrakoa lirudikeen arren, besarkada batek ere horrelako efektu bat sor lezake. Besarkada ikara, gizakiok badakigu zer den funtsezkoa guretzat. Zizapagmari ezin zaio begirada azaletik kendu. Begiak handituzu, ertz orraztuetan, kolor zutetan, magesten dituen forma eta zoslai bitxietan. Bideak egiten ditut begiekin, hemendik eta handik egotzeko ahalbideak amestuz. Ipar horma ederra da, baina mendi honek egotik ditu igualderik erakargarrienak, historikoenak. Doug South eta bere lagunek urratu zuten bide pikoa beste aldetik. Britaniaren bidea izenez ezagutzen da mendizaletasunaren urrezko liburuetan. Alpinismoaren aintzindariak izan ziren bere garaian, onenak, perfektuenak. Paradoxikoki, ia guztiak zenduak dira. Nik neuk betidanik miretsi ditut talde horretakoak. Bata Doug eta bestea nahiena Peter Boardman. Lehena, zahartuta egon arren, mendiz mendi dabil gazteak bezala. Peter hilda dago. Everest mendiaren zapaldu gabeko ekialdeko ertz luragarrienean hil zen, 1982ko maiatzaren 17an, hotzaren hotzez eta nekaren nekez Joe Tasker soka kide presatuarekin batera. 10 urte geroago, Kazakstango eskiatzaile batzuk Boardmanen gorpua topatu zuten, kiribilduta bezala. Peter Boardman arkitu zuen mendizaleak esan zuen. Bazirudien lotan zegoela. Tasker ostera ezen inoiz agertu. Errepikatu egingo dut, ezen inoiz agertu. Manchester ondoko herrizka batean jaio zen Peter, 1950ko abenduaren 25ean. Filologia ikasi bazuen ere, laster utzi zituen letrak albo batera, alpinismoaren vertikalitatean aritzeko. Hala, 25 urte bete baino lehen, Alpeak, Alaska edo Hindukuz ezagunak zituen. Garai haietan Everesten ere izan zen lehen aldiz. Doug Scott eta Dougan Haston bikotearen igoaldiaren ostean, Pettenbar zerpalarearekin batera, munduko gailurrik altuenak zapaldu zuen Lagun Giroan, bide berri batetik. Urte batzuk geroago, Tasker bizitan etorriko zitzaion proposamen batekin. Doug bada zera, Txangaban mendiaren mendebaldeko horma igoko aldugu biok biotara, galdetu zion Taskerrek. Bai, lakonikoki Dougek. Tasker, Inglaterrako mendebaldeko kostaldean dagoen, Hull herrian jaio zen. Bere laguna baino 2 urte lehenago. Familia katoliko baten barruan. Apaiztegian sartzekotan izan zen nosbait, baina eskaladak alusinatu zuen. Neguko igoaldi garrantzitsu batzuk egin zituen, ideia zoro hori Boardmani kontatu zionerako. Tartean, Eigereko ipar horma beldurgarria. 1976ko urrian 15ean, Txangabangek dituen 6.864 metroren gainean jarri ziren zutik. Garai hartan, Himalaian egin zen eskadadarik ausartena bilakatu zen. Ura guztia deskribatuko zuen libururik ederrenetakoa idatzi zuen Boardmanek, Jouren laguntzarekin, The Shining Mountain. Bertan, kanpoko zein barruko bidaia kontatzen da, tradizio anglosaiaren ildotik. Hainbat espedizioen ostean, bion arteko lotura handiagotu egin zen. 1979an, Doug Scotten ondoan, biek Kagantzen jungako ipar-ekialdeko horma zeharkatu zuten, modu arinean tontorreraino. Epikoa da tontorretik metro batzuk beherago, puntaren puntan bertoko jainkoak bizi zirela uste zen, atera zuten argazkia. Zerua urdin, izotza zurizka opako eta euren lumasko arropak gorri bizi-biziak. Erromako zubirik altuena behinke. Gero, 1982an, esan bezala, Everestera itzuli ziren berriz. Eskalatu gabeko ekialdeko ertz eternoa igotzeko asmoz. Bidaia intentzu baten amaiera izan zitzaien ura. Urte bereko larrazkenean, bi alpiniston neska lagunek bidaia luzea batekin ekin zioten lurraren eta arimaren labirintuen barna. Eta Everest erraldoiaren oinetara joan ziren, heriotza haiek asumitu alizateko. Kaunzun izuraldierantz egineko trekinak iraun bitartean, egunorekoetan gutxitan irakurtzen diren letra hunkigarrienak idatzi zituzten. Maria Kofek Taskerren largunak ondokoak idatzi zituen. Eternitatea pasatzeko leku ona.
Hamaiketakoa egin ostean, ibilaldiari ekin genion berriz. Neu atzean lotu nintzen lipar batez, harik eta agilari ikusi ez nuen arte. Haren urratzek lasaitu egiten ninduen. Baina hango parajeetako jabaltasun eta urruntasuna sentitu nahi nituen. Nire urratza gero eta geldoago bilakatu zen. Eroso eta bero, temperatura basoa zegoen arren. Nire arropa krisalida moduko zerbait zen. Bakearen gizako sentimendu batek hartzen ninduen. Eta bat batean, espero barik, jouren presentzia sentitu nuen. Ez du horretarako azalpenik. Tibeteko altueratan, gertatu zen ura, nire burmuinaren erreakzio bat izan zitekeen, edo jouren gandik zetorren energiaren manifestazio berezi bat. Haren presentziaren kontzientzia, sentitua nuen aurretia zeren. Bera desagertu ostean, Sarah Richard lagunari, eskatu nion jouren etxera eraman nintzen. Haren etxean egon nahi nuen, erabat desesperaturik sentitzen nuen hau guztia. Oso bidaia lasgarria izan zen, banekierako etxera heldutakoan ez nuela han topatuko. Ez egun hartan eta ez beste inoiz. Jouren presentzia sentitu nuen, erabat. Oso intentsua izan zen. Kantzun isurialdea ikusi nuenean, ez nituen nire sentsazioak blokeatu nahi izan, alderantziz, gainez egiten utzi nien. Jakin barik, oinez nindoala, jouren energiak bultzatzen ninduela sentitu nuen. Berba nola egiten zidan entzun nuen, animatu egiten ninduen. Nire inguruan zegoen. Haren esku suabearen presio txikia sentitu nuen nire lepoan. Erabateko satisfazioa izan zen, dena ondo zijoalako sentsazioa. Gero, urrunean, figura batzuk forma hartzen joan ziren. Azindak ziren, eta euren atzetik pauso geldoan, agure eta mutiko bat zetozen. Zaharrek auskorra ematen zuen, fina, mendrea, bizar luzea batez apaindurik. Nire aurrean gelditu ziren eta oso serio begiratu zidaten. Txomolungma, agureak Langma La Pazera, zainalatu zuen, nik baietz buruaz. Himalaian egonik, ingurunearen egonagarria, indarra eta irmotasuna sentituz, nire adimenean zirrikitu bat zabaltzen ari zen, eta bertatik sartzen ari ziren existentziaren misterio osoa. Agureak nire eskuak hartu zituen, eta otoitz moduko zerbait zuzurlatu zuen. Akaso bedinkapena. Txomolungmaren aurpegia estalita egon zen urrengo bi egunetan, baina hurbildu ahala sentsazioak handituz joan ziren. Bere eskarnioan, Hilari gero eta minberago bihurtu zen. Berba eta negar egiten zuen etengabe. Ni ere gero eta isolatuago, tentsioan nire barruan puztuz baitzi joan. Lotan eta esna ere, haren gorputze eraltzeko ametsa izaten nuen. Haren forma izostua bildu nire beroarekin eta berpiztu. Esperantzarik gabeko minetik sorturiko ilusioa zen. Gure aurrean, lainoak preso, Kantzun isurialdea zegoen. Jo eta Peter, hortik jauzi baitziren oso hurbil egon litezke, izotzaren tolestura batean edo bestean. Agian beraren gandik beste inoz egongo ez nintzen bezain hurbil banengoen une horretan. Pentsamenduarekin ilusioa urtu egin zen. Ez egoen mirakulurik. Txomolungmak ez zuen berpiztuko. Jesarri egin nintzen eta hasierako egunean bezala, bitan erdibitzen ninduten negarrik busti zituzten nire begiak. Hilari etorri zen nire ondoraino eta baritu nintzen arte estutu ninduen. Zian, gure zirdar oso lasai zetorren. Muinoaren gainaldean zegoen arrizko maniaren ondoraino joan zen. Haren aurpegia izukaitza zen, sentimenduak geldi edukituko balitu bezala. Araino igo ginenean, zerbeza lata bizeuden eta lore buket txikia. Mendiari, Jo eta Peterri egindako errespetuzko eskaintza zen. Nik, Peterrek munduko mendiaren gailurrean utzi nahi baina etxean, deskuidoan, ezustean ahantzi zitzaion liburua nekarren. Manchesterren jaioa zen Anthony Burgess idazlearen A Clockwork Orange, laranja mekanikoa. Manira hurbildu nintzen eta oso ondo ulertzen ez nuen liburuaren zati bat irakurri nuen malkoen artean. Gero harrien gainean laga nuen liburua. Eguzkiak horistutako zituen orrialdeak oro eternitatean. Urrengo eguneko hotxak moztu egiten zuen. Makalugune batez agertu zen gure begien artean. Aintzira urdin batzuen aurretik iragatean eta eguzkia altura hartzen ari zela ikustean, punta zuri haiek guztiek beren edertasunak otxikara eman zidaten eta postu nintzen bizirik egotegatik antze. Leinoak Txomolungmaren erpine ikusten utzi zigun, baina ez haren norma.
Joate argeunden, baina biok minutu haietako baretasuna behar genuen menditik jaitsi baino lehen, gure pentsamenduek sosegu hartz esaten. Musu bat bidali nuen arantz, eskuarekin eta buelta eman nuen. Bat batean, arrauno bi ikusi genituen, goranzko korronteetan zintzilik. Pite eta jou dira, pentsatu nuen, eternitatea pasatzeko leku ona. Apirilak 37, diagnosi, sintomak eta bestek. Begiak izten zaizkit eta ingurtzezko gogoa sentitzen dut etengabe. Lo egin nahi dut, baina ezin, hau bigarren sintoma da. Betazalak handiturik dauden sentsazio dut izpilu apurtutan begiratuz gero. Zorabio, moduko zerbaitek erazen dit. Ibiltzen, hasi arte, burua bera bakarrik kulunkatzen du zupituki. Eskerrak ez nahi zen hipokondrioka, edo, bai, tumorea. Arnazatenak, batez ere, begiak itxita edo lotan banago. Loaldiaren erdian, ametzarraroak eta desagradablea, jolasean, angustia. Bai, angustia, nire burua listora abia da, irazkirik gabe. Jateko gogorik ezapenak, gominolak jango nituzke, hori bai, gorriak, arrozak eta urdinak. Lukas, horiek jatera apuntatuko da. Barailezurreko giharretan neke moduko zerbait goizetan. Hortzaginak karraskatu egingo ote ditut gau ez dantzan, ditudanak kirengatik, ez dutu bizitan ditudan ametzen gandik, depresioa, antsietatea eta estreseko erak eragin argia duen zentzioa askatzen burismo izeneko modu horretan. Baote, jakin badakit loaren apnekin batera gerta daiteken patologikoa dela, beldurrezko edo estutazkonezko honetan inkontziezki hortzak eskutzeko joera izaten dugula. Hori guztia hemen gertatzen da. Zalantza espirik gabe, nondik atera da brusismo izen itzuzia, ismo gehiago, adisonismo, albinismo, albinodismo, alkoholismo, aldostenarismo, anadrenalismo, astigmatismo, autismo, balismo, botulismo, cretinismo, datonismo, dermografismo, dismorfismo, egotismo, eunekismo, jeromarfismo. Gizakia gaixotzeko joeratzit ikaragarria du, eta itzpilo bat, ismo amaiera jartzeko ere bai. Lehen arnaza etenak esaten du, orain arnaza faltak. Zer edo zer egin, eta airea falta nabarmen. Birikiak piztu, torazan ditu ingurunean dagoen airea irentziz. Brutuneko airea ere irintziko nuke. Kalambria, moduko lastanak, batez ere kalambreak eta ez lastanak. Konbultsioak jota berekea naiz, linea, zuzenean, puntu batetik beste batera, ez doan orekaria. Kriselida baten antxerak iribiltzeko egitasmoa. Ventrikuluaren hormak aurikularrak baino lodiagoak dira, eta eskerreko ventrikuluaren horma eskumakoa baino bi aldiz lodiagoa da. Ezin da terminau matematizatu, lodiera sendoa izan dadia betiko. Jarrera berean, minutuak eta minutuak irauteko egokiera edo kapasitatea. Unaduraren erretaula osatzea erraza da. Bero dagoenean ezin pairatuzko beroa. Hotz dagoenean bero apur bat ezin topatu, eta total ostu. Muturreko gora berak. Mila salsati galdu segundo ero, naroki. Ezta minimoak, arrainak gara lehorrean. Akaroen Disney World ikaragarriak gara gu, beti baikabiltza aska eta aska egiten. Ilunkaran zeruaren luzamendu doratuak, txokolatezko txampon nahiek bezala. Eskua osatzen dut kolore eta arantz, eta galera sentimendu baten pisua dago. Psikologikoki zerbaitekiko dependentzia sentitu. Sindrome zuria. Soin baten faltaren antzeko zerbait sentitzen da. Soin horrek zu besarkatu beharko zintuzke. Besarkada elektrodo gizan erabili. Agian, negar egiteko gogoa, oka egiteko gogoa, biak batera, galderak ez egiteko presioa, galderak ez egiteko konplota. Orain berriz galdetu, ezta? Sakuan sartu eta oinak ezin berotu. Uan tonako indarra egin arren, hots, oinak hots. Izotxaldia gorputza darretan. Odola loditurik, ahon sartu beharko nituzke behar bezala berotzeko. Malgutasun ergonomiko ezinezkoa altura eta gorputxaldi honekin. Hemen paradisuko txegin eta nahikaririk ez. Mioglobinaren urtxe motela. Giharretako hemoglobina da mioglobina. Eta zuntxetara oxigenoa garraitzeko lana hartzen du. Lana hartzen du eta neke ere bai. Kostata dabil eta. Otxikarak, bizkarrezutik gora eta bera. Autobidea da nire bizkarrezurra. Kolore guztietako kableak nire zainak. Tripan artilezko korapilloa. Ezin askatuzkoa, inorritegi geldi baten arnaz. Marmoken pisua.
lumasko begi bat nire barrura begira. Ezin urtuzko elurra. Miodesopsiak eta fotopsiak, batzuetan begiak, zeruan edo inguruetako profiletan lerratzen ditudanean, nire bitreroaren ustezko degenerazioen eraginez, ari gardenak eta orban deforme dantzan izaten ditut nire begiraldian, berez begiaren barrualdean. Euli hegalariak esaten zai erretinako urradura periferikoagatik sortzen diren armi-armazare txipi horiei, irudipen optikoa izan litezke. Hemen ez baitago horrelako dipterorik. Izan ere, munduan deskribatu diren 120.000 espezietatik bat ere ez da altura honetan bizi. Hemen, argazkietan bezala, euliak ez dira azaltzen. Begietan bai, ostera. Eta miopea bazara, eulia elemenia izan dezakezu begiradan beti egan. Leopardoak, bakteria errugabeak, zagarretako harrak, kai erretuak, izarusoak, marmoka likidoak. Begietako fitoplanktona. Zoratu egiten naiz jarraikari banatzaile, horrezegatik behekoa edo non galtzen du konturatzeke. Egia zan, nena galtzen dut konturatzeke. Ordu bat eta erdietan psikiatrari dei bat egin diot, uste dut tranbia galdu dela. Haizea arat onat dabil, geldi ezin. Eguneko ritual naskante bilakatzen ari da. Leherketatik urrundu behar dut. Eginkizunen arteko denbora ez du zizak. Jaten eta irmo agertzen da zure pertsonaren aurrean arkitektura hautsien zina legez. Zer egin denborarekin? Denbora ez da galgoen laguna. Etxan eta pentsatu distortzioarik gabe. Pentsatu eta denbora irentzi. Ondoan izan ditugunen isiltasunak oroitu, inertziaz ere oroitu. Ulertzen ez dudalako nago isilik, galeren bozetoak egin akaso. Hauek dira nire divagazioak, distantziarena dut bekainan artean. Azken finean hori da kontua, distantziak. Non zabaltzen diren distantziak, nondik nora hasi eta bukatzen diren. Nork ezartzen eta neurtzen dituen, nork zenbatzen dituen eta zertarako balio duten. Distantziaren bidez eta neurtu izan badaiteke ere urruntasuna sumatzen da. Alderantziz, eremu fisikoan haize azter daitekeen kontua da. Argiak espazio hutzean. 1-2-7-2.6-2.4 segundotan egiten duen bidearen luzera da. Unitate behinena ditxoskozko metroa. Metrorik txikiena ere badugu. Nanometro bat, metro baten milioiren bat. Baina zentimetroak, desimetroak eta horrelakoek ez dituzte distantzia guztiak zedarritzen. Distantzia gertu ez dugunari buruz mintzatzen zaigu, pertsonen arteko afekturik ezari buruz. Implikazioa dakar distantziak, ez zaude hemen, distantzia batean zaude, urrunegi agian. Eta neurtzeko makinak sortzen dituzte bitartean kilometroak, desimetroak, volumenak, eta bata bestearen gainetik mentatzen dira presiozko sustabeak. Distantzia burdinazko bat, distantzia apurtezin bat ere sortzen da. Barrutatzen duzunean ez dakizu nola, zergatik sortu den distantzia hori ez dakizu, baina hortxe dago, eta errekaren bi ertzak batu beharrean, gelatinazko laino batean bilduriko marmolezko ezubi ikusezin bat eraikitzen du. Une batzuetan dena urrunegi dago. Urrunegi distantzia batek bere ulertezintasunaren sigiloarekin markatu dutelako. Horri, distantziaren desertua dei geniezaioke. Dena mortu, estatiko, vertikal, ariketa, engranaje erdoiluek txinparte baten deskarka jasotzen duten arte. Kalibre handiko tiro batek egingo lukeen moduan, eta orduan basamortuaren duna txikiak hasten dira ibiltzen, partikulaz partikula. Denak
okeragotzeko joera ere har dezake, inolako baimenerik gabe, zure nahiaren kontra. Lehen ikusten ez zenuena, baina ia identifikatzen zenuena batean desagertu egiten da. Ez da ikusten, eta ez da inoiz ere ez ikusiko berriz. Badakizu haren kontra borrokan aireetxak galtzea zer den erakutsiko dizula. Eta azkenean ez da, distantzia intxaren esanai, sendoenak bere pisua oso galtzen du. Hots, distantzia zena urrun zegoena ez dago. Finean, ondo irakatsi dizute distantziak direla. Roberto Juarrosek oso ondo esplikatu zuen behin poema batekin. Distantziek ez dute gauez eta egunez berdin neurtzen. Batzuetan gauari itxaron behar zaio distantzia laburragoa izateko. Batzuetan egunari itxaron behar zaio. Beste alde batekik iluntasunak edo argiak, espazioa eta haren kombinazioak eusten dituzten molde batean. Ezen, balioak alderantzikatu egiten baitira. Luzea labur bilakatzen da, laburra luze, eta gainera gertaera bat dago. Gauak eta egunak ez dute modu berean espazioa betetzen, ez da osorik ere. Eta ez dute berdin neurtzen distantzia beteak eta utzik dauden distantziak. Gauza handien artean eta gauza txikien artean dagoen distantzia berdin neurtzen ez duen bezala. Sokak, piretak, dendak, janaria, losakuat angoian daude. Ekaitzaren apetapean umertsutz abandonaturikia. Elur, geruzaren azpian kausituko ote dugu material hori guztia. Klimatologiaren bostekeriak espedizioaren amaiera ekar dezake. Hala, nahi izan ez gero. Ez gara gizaki bilizuak eta hango materialik gabe. Ez gara ezer mendiaren aurrean. Lehen, kapamentura igo, ginenekoan bezala gestaututa da giroa. Zurituta heldu ginen den babesera. Hotza janda eta hasieran dardarezioak ahituta. Alturan, haize deabrotuak duen energia iraketxokoa da. Zinetz, jesadizue. Inestabilidadeak hartu du mendi zalantzati hau, eta hala, egun batean, elurrezko ekaintza izaten dugu eta horrengo orduetan infernuko eguzki itzailea lainoaren atzean. Arratsaldeko iragarrita zegoen haizea handik 2 egunetara etortzen da bizitan. Desastrea. Inestabilidade horren abarruan gora joatea erabaki dugu aklimatazio madarikatua behingoz amaitzeko. Eta bai, amatxutat emango dugu, baina nola. Gauza da egunik txarrenak hartu ditugula gora joateko. Hau da, inestabilidadea, inestabeago bilakuta da egun hautan. Eldurra, haizea, lainoa, hotza eta berriz eldurra izan ditugu hortik oitik, baina batez ere auzoa. Egurra hartu dugu, orduetan ibili gara nekatu arte, apaildu arte, baina beti gora. Gogorra izan da egun hauetako esperientzia, arnasa etenak, estul kontrola gaitza, gorputz izostua, muturreko nekea, gogorra, benetan gogorra. Amaierari gabeko gauak dira kirio guztiak tinkatzen dizkizutenak. Arratsaldeko lehen iuntasunarekin kiribiltzen gara lumazko saku potoloen barnean. Nekeak ez du muga luzerik eskaintzen, eta begiak erraz labaintzen dira errealitatez beste aldera. Lo sakonean ainguraturik lehen minutu horiek deskantzurako dira, gerokoak ez. Lo harinekoa gara alturan. Gau minean zaudela uste duzunean, ordulariari begiratu eta etxean lagunak azken zuritoak
botatzen egongo direla konturatzen zara. Gauaren neurri eternoak luzatu egiten ditu orduak. Begiak bildurik emandako bizpairu ordurekin nahikoa dela ematen du. Eta orain, niniak zabal-zabalik dituzu. Belztasunari so. Era guztietako irudi pentsamendu, estutasun, ama ez gaizto eta erdal nioi harrera eginez. Egunarekin gauzak ez ziren argitu, baina dena lausotuta ikusten nuenik. Batez ere, bigarren kanpamentura joan ginen egunean. Elurra egiten zuen egun horretan, gogor egin ere. Hotz larregirik ez, baina lainoak sorturiko lauso horrek egun klaustrofobiko bilakatu zuen ura. 6.850 metrotan dagoen bigarren kanpamentura heldu ginenean, elurrezko ekaitzak ez zuen lotsarik hartu, eta gogor ekin zion. Egoera horretan, dendatxoa muntatu, atxamarrak etengabe berotu, arnasa hartu ez itotzeko, eta dena kontrolpean edukitzea haizeak ez eramateko. Lana da, aizue, eta zer nolako lana. Altura horretan eman genuen gau txar bat, baina ia txarragoa izan zen jaitsiera. 50 zentimetroko elur geruza potoloan, ibili beharra, ez da ona. Ingurua lainoturik eta pitzaduraz josita dagoenean. Beldurrak airean. Baina tira girotzeko egunak amaitu dira eta hurrengo erasoa tontorrera abiatzeko izango da. Kontuan hartu behar da, teknologiak apaldu eta osantzu duela mendia, egin batean. Mendia handia igotzeko, ordutan eta kilometrotan, gora eta gora arutiko bazara. Eguraldi ona izan behar duzu, ala beharrez, afrontu batek hiltzerainoko esperientzia ekar lezake lipar batez. Indar fisiko eta mental egokia izan behar da, neurrian, ostasunean burua hotz izan behar baituzu. Azken uneetako korapiloa. Askatuko duten erabakiak, aurretiaz hartu ahal izateko. Gaur egun, entrenamendu disiplina asko daude zure giarreria. Birikat eta bihotza pret izateko eta hor buru tematerekin nahikoa duzu. Eguraldiarena ere erdi konpokuta dago. Gaur egon zehaztasunez aritzen dira. Eguraldi gizonat eta eguraldi neskak. Ezin da eguraldiaren apeta artestu, baina igarpen meteorologikoak gero eta. Zehatzagoak dira eta oker minimoren bat gerta. Badaiteke ere tontor egunerateko egingo duen egiraldearen gaineko horrak gero eta finagoak dira. Horietaz guztiez fidaturik abiatzen zara oxigeno urriku ereme magiko horietara. Hala, ardura bat gutxiago duzu. Zure fisikoak eta buruaz duzu eskadbide bakarra, zenperrenak eginda helduku ote zaren azken punturaino. Zer modu zaude, galdetzen diozu. Nola zoaz? Baina gorputza modu prioritariarik gabe mintzatzen da. Argitasun orban baten bidez. Une horretan denborak erre egiten du. Datorrenarekiko ezjankitasunak zure baitan kontzentrarazten zaitu. Ezurdura, giarreria, neurona elemenia gertu jartzen dira metabolismoaren eraldaketa izugarriari aurre egin ahal izateko. Baina ondorioa irudika ezina da.
Ez bide duzu zure gorputza inondo ezagutzen. Ez duzu inoiz ere ezagutuko eta sekulako sorpresa emango dizkizu bizitzan. Orduan, denborak ez ezik, gainerako guztiak ere erre egiten du. Eta ez da gura espazio ez domestiko honetan behar duzun gauza bakarra. Horixe ondo letorkeen arren. Merkurioa da denik eta tantarik perfektuena. Merkurioa biribila da, altura honetan paratzen den bakarde individualaren pareko. Merkurioa bakardadea, igadura, trinitatea. Zer da guztia, Lukas? Ia, 30 egun haizearen zigorpean mendi bat igotzeko, 30 gradupean gailurrean. Mendia bitartekoa da, igotzea aitzakia. Nik ez dut mendi bat igo nahi, nik altura irabazi nahi dut, perspektibaz berdinak izateko. Munduari goitik begiratu nahi diot, Lukas. Nire burutik behera digante erraldoia banintz bezala, baina jakin badakit hangoian oso gauza ez deusa naizela. Zirtzila, txikia, txikiegia agian, haizearen jostailu apur bat ia. Nire txikitasunetik begiratu nahi dut, Lukas. Ni txikia naiz, txikiegia, eta forma honetatik baino ez dut ulertuko bizitza eta mundua. Merkurio tanta bat txikia, baina bakardadea da handia. Handitasunerantz noa txikitasunetik, aditzen, Lukas? Egun hauetan dena erabakiko da, eta hemengo jainkoek esango digute munduari era horretan begiratzeko baimenik dugunentz. Beldurrez noa, Lukas, beldurrez eta garrituta. Galdu dut uraren zaporea, galdu dut gauza askoren zaporea. Nolako zen musu bat, Lukas, zer zen? Horrelakoak betiko galtzen aldira, ez dakit, esaten dit, Lukasek. I am happy, esan zidan Kumar sukaldariak gorantz partitu, baino lehen eskua estu egiten zidala. Hainbeste haize, elur eta osten ostean eguraldiak onerantz egin zuen, nabarmen, eta toki honetako jainkoek 3-4 egun jarri zizkiguten aurretik. Probestu behar genuen abagunea, azken erpineraino helduko baginen. Handik zetorren Kumaren zoriontasun puntua. Eguraldi polita egiten zuen, saiatuz gero. Ora pro nobis, prei foraz, gizona. Eta goiko parajetan izan ginen egun guztietako goiz albatan. Kumar pujara joaten zen, ipuru adar batzuk erretxera eta arroza eskukadaka eskaintzera. Geuk erehala egin genuen glaziarraren ondoko espondetan, gora lehen urratsak egin aurretik. Pujan gelditu ginen zerpen otoitzari aldi-aldi eta geroago arroza aldarera botaz. Azken keinua egin genien jainko guztiei. Lasaiago zoaz gero, bakoitza bere beldurrekin olgetan. Ordu batzuk geroago, nor bere sistolean eta diastolean lehen kanpamentura heldu ginen. Espero ez genuen ekaizpean. Zoruarekiko paralelo jotzen zuen haize zuri bortitzak ederki ostu gintuen dendara sartu ginenerako. Zorionez, gau partean amore eman zuen demonioek bidalitako borraskak eta hurrengo egunean zeru argi batekin gure bigarren kanpamentua jarrita genuen. Lautadatxora abiatu ahal izan ginen. Gure aurretik zijoan taldeak egin zuen urratsari esker, espero baino gutxiago kostatu zitzaigun aldapa amaiezina gainditzea. Hotz egiten zuen, lumasko trajeak jartzeko ordua zen. Oialesko dendak jarrita estitu zen egoera, eta are gehiago lehenengo zurrutada beroa barneratu genuenean. Hortik aurrera, toki ezezagunak ziren, bizitatu beharko genituenak. Goiko saiorako energiaz beterik zetorren taldeak bidea marraztu zuen gure aurretik elur bigunean, harik eta 3. kanpamenturako ate bilakatzen den kouloit zuetaren oinetara heldu ginen arte. Puntu horretantze, izerdi dezente generaman lurrundurik, batzuek bestek baino gehiago.
Lehen zalantzak agertu ziren taldean, hirugarren honetaraino zenbat indar aituko genuen. Hurrengo egunean, tontorrerako saioa egiteko konbustible nahikorik izango ote genuen azken punturaino heltzeko. Zalantzak, betikoak, neurri kontua da dena. Handiegia ote da mendia? Aulegia al naiz? Entrenamendu gutxi? Desgastelar jaso aldut? Lehertuta noa entzuten da atzetik. Hori esan eta ahoa noke egiten. Hasi zen sokakidea. Triparaturiko apurra salda moduan, bota zuen eta elurzurian laranja koloreko orban nardagarria utzi zuen sinadura abstraktuan. Alarik ere, jasanezinagoa izan diren digeritze ganbaratik hori guztia kanporatzeko egin zituen imintxoak, zaratak eta gorputz performanceak. Aurpegiko giharrak tinkaturik zituen, ezurra irensten balego bezala. Kasu horietan, ahaztu eginda giza izaera nondik datorkigun, eta larba ornogabearen antz handiagoa izaten dugu. Larba jaio berri bat ematen dugu lehen igiduretan, nemotazoreak kanpo tegumentuaren mudan. Gaueko 11etan jo zuen esnagailuak gure dendatzoaren izotzezko iluntasunean, baina ez gintzakeen ezustean harrapatu, dagoeneko esna baikenduen. Ingurua hartuta zuen temperatura oso desatsegina zen egin beharreko mugimendu guztietarako. Lo egiteko jumazko zakuaren barruan botak sartuta zeuden, bitin bat berotu zitezen. Jantzi beharreko galtzerdi garbiak ere desordena horretan nabigatzen ari ziren. Argazki kamera, eskularruak, txanoak, likido botila, dena zegoen lo egiteko zakuaren barruko kosmos horretan. Gorputzaren satelite gizan, topatu ahala jantzi egiten genuen, eta azkenik alturarako bota bikoitzak lotu behar ziren. Meditazio handirik ez du eskatzen ekintza horrek, baina bai harreta eta energia asko. Zer egin horietan utz nimino bat egiteak arazo handia ekar lezake. Koreografia hori egiten genuen bitartean, zu txikia piztuta zegoen. Zaratarik gabe, Mengel elurra urtzen ari zen. Ardurenean ez zaigu zabel zorria egiten, baina likidoa ezinbesteko zaigu. Ura edan, tea edan, kafea edan, likidoak gara, urredaleak gara, elurra urtu eta edan, odeien materia urtu eta edan, ur destilatua, zerutik jauzi berria, zerua zapore gabea da eta ez oso gardena. Elur urtuan milaka partikula begizta ditzakegu, mendeetako ondar zailkase ezinak, haize botirtze urruneko parajeetatik ekarririko hauts niminoak, edatean gure egina sortarazten dutenak. Dendatzoaren babesgunetik atera ginen azkenik. Gauean izarrak, goian batez ere, baina inguruan ere bai, eta baten bat beherago. Ez bakarrik zeru zabaitzan, gure alturan baizik. Begietako altura berean izarrak, elkarren aurrean, sinetsi da zue, izarrak argizko kupula bat osatuz. Zer dira argi horiek, horbean, esaten dit lagun zorabiatuak. Ez dakit, baina ezin da izan zeru bobeda hau igotzen ari den alpinistaren bat, aldana osatzen baitute. Hortaz, izarrak izango dira. Izarrak, errepikatzen du, bizitza osoan lehen aldiz ikusiko balitu bezala. Eta minutu batzuk eman genituen goiari begira, isilik, egin beharrekoa, ahantzita bagen eukalez. 12etan kranpoien punta zorratzak lehen aldatzaren izotzetako azala zulatzen hasi ziren karraska hotzen artean. Lehen urratsetan, orditurik geundela ematen zuen, birikak txikiagotuta zeuden airearen estruktura mikroskopikorik ez barnean. Laster barru, baina gure metabolismo minberaren mekanika automatizatzen hasi zen, piezaz pieza, deskuidorik gabe. Tontor eguna, amets eguna, iluntasunean, hortzen lehen pausoak, 1000 metro vertikalean. Formak antzematen dira argirik gabe.
soslai faltsuak, multiplikatuak, mamu izoztuak. Zure buruko linternak zedarritzen duen espazioari begiratzen diozu. Horri atziki nahi. Hori zure aurreko izpilua. Maldaren graduak orkatiletan igertzen dituzu zure gorputza angelu zehatzetan biratzen duzun bitartean. Hanken flexio errepikatuak hasiko dira orain, orduetan luzatzeko. Tendoi eta fibra guztien erresistentzia berdintzen da gorputzean. Eginiko indarraren gaindosiaren ostean arnasestuka hasten zara. Lehen aire hotzek laringea urratzen dizute berriz. Gorritu, gaixotu. Gauminean, jakin barik nora, arinago zoazela ematen du. Tarte honetan, antzinako aurrekarien sokak eta bestelako astarrenak ikusten dira. Zaio antzu askoren hornidura, alferrak, alegin ezinezkoak, epopeia isilak. Gorago, gure aurretik joan direnen kanpalekua izango da. Ustezko hirugarrena mendian. Hortxe apur batean gelditzea da asmoa. Eta gero guztiok batera azken txampan aritzea. Horra heldu eta lagunen dendetan sartzen gara haizea baretu bitartean. Eta beti da eskertzekoa lagunen harrera beroa, keinu lagunkoia. Berriz edaten hasten gara. Orain bertan eskainitakoa eskertuz esaldi solte konexiorik gabeko batzuen bidez. Minutu luze batzuk geroago, eguna urratzear dagoela, martxan jartzen gara guztiok, babestuago inondik ere. Zeharkaldi luze bat egin behar da kanpamendurik atera eta 100 metrotara behin nola Iñaki Otsoa de Olzak hartu zuen bideari ekiteko. Lehenengo txekiar batzuek ere kurritua zuten bide hori. Horrek modu zuzenean eta eien berean luzeena eramango gaitu gailurrera. Galtzerik ez baitago. Baina ez dago premoniziorik, ez dakizu inoiz. Polak gantzen puntuaren begiradapean, aurrez aurre duen korridori zabala, monotonoa eta pikoa hartzen dugu. Hor, dimentsio horretan, metroak daude jateko. Esternokleidosak 1000 giro ematen ditu gorantz azken puntuaren bila. Hemendik nekez ikusiko den azken puntu horren bila. Eta alboetara bestelako erreferentzien bila. Automatikoa da gora begiratzea. Automata bilakatu gara egun honetan. Eta urratzik urratz gero eta gorago. Eguraldionak animatzen gaitu ostasunean. Ondoko kideari galdetzen diot ordua, 9 eta 20 dio berak. Eta harritzen naiz, eguerdian oten geunden dudatan nenbilen eta kontuz, esaten diot neure buruari, ondo pentsatu, zer gertatu da denborarekin, zer uste zenuen, burmilarin hemisferioren bat gaizki dabilala, gogoratu orduak atemporalak dila, minutuak umezurtz, kontuz, sinkronizatu zure burua. Ordu dezenteren ostean, prekauzioz emandako 1000 pausoren ostean, estul, olo, muki, odol eta bestelako partikula toxikoak gure barneko oditeriatik kanporatu ostean, punta ikusteko hainbeste desioaren ostean, halako batean, tontorra izan daitekeena agertzen zaigu arroki, askoz ere hurbilago, baina distantzia neurtezinean oraindik. Antzinako Britaniarren bidearen irteera beherago dago jadanik. Argazkietan ikusita duzu, begiekin ikusten ari zarena eta horrek zirrara berezi bat sortzen dizu. Doug Scott, Peter Borman eta Joe Tasker ez daude hor zure aurrean, baina hirukotea erraz irudikatzen duzu lehen igoaldia miresgarria hartan
kuluar zutetik ateratzen. Alimaleko motxilak bizkarrean, gogotik gorantz, inoiz amestutako ordu batzuen buruan erdi etxiko dutelakoan. Aieneka eta garrasi morbidoen ostean barealdia etorri zen. Talde bat ginen, lagun talde bat. Baten batek segitzeko alaien ginetan murgiltzeko esan bazuen ere. Azkenik guztiok lortu ginen hor. 7.000 metroko marrasten den tokian. Hurrengo egunean hartu beharko genuen egurra ezinik 1.000 metro. Nekeak jota zetozen besteak. Pizka bat errekuperatzeko eta zalantzak argitzen saiatzeko erabili genuen arratsaldea. Ez genuen, ez bata, ez bestea erdietxi. Zalantzak betikoak. Urrun ikusten genuen gailurra. Izan ere, gau minean hasi beharreko bideak. 1.000 metro zituen. Erronka galanta, baina hartua genuen deliberoa. Desolaziorik ez. Geldi zaude. Zure gorputza geldi dago. Zure pentsamendua geldi. Begiak zabalik dituzu. Inguratzen zaituenak klik askotan harrapatzeko. Ez duzu besterik behar. Desiratzen zenuen tokian zaude. Eta pozak itokarrean zaitu. Gailurrean beteago sentitzen zara. Dena soberan duzula sentitu ere. Batez ere, malkoen eta arnasa etenen zeremonia. Baina ez dago desorekarik. Ametsa izan zena, ez da berriz amets. Zeu zara, gorputz bat dardar batean, sentipen askeetan ainguraturik, delirioan ia. 8.000 metro baino gehiago igo dituzu zure bizitzako hainbat aste xaututa, igatuta. Beldurrak akuiaturik, zenpernak egin dituzu azken erpin honetara ailegatzeko. Lurraren azken mugan zaude, lurraren amaieran zaude, beste guztia espazio kosmikoa da. Altuena zara orain, eta bakea izan daiteken zerbait potentea sentiarazten dizu honek guztiak. Espero gaitzak diren bakearen eta askatasunaren arteko ustardura batek zure energia vitala berrantolatzen du hemen. Izan ere, badira aparteko espazioak non gizakiok levitazio moduko zerbait senti dezakegun, non burmuin zaurituak dena ahaztu nahi duen, non zorabiatu egiten gaituzten gorrotoak ere ahantz daitezkeen. Gaitz korrosiboak desagertu egin dira. Min guztiak okerrak dira eta ahaztu egin dituzu. Betiko, ez dakizu. Desolaziorik ez dagoela asumitzen duzu. Orduan, begiak ostera zabaldu eta lauzorik ez duzula jabetzen zara. Orain, dene ikusten duzu berriz. Gaur, animalieten begirata dudala sentitzen dut. Agian, duela egun batzuk glaziarraren gainetik egakazioan ugatz handiarena. Distantzia batetik, lurraren gainetik nabil, neu ere egaka. Ikusten enuena badakusat ipar honetan. Mundu oso bat ikusten da hemendik. Haizeak eroan ditu egunen atzak. Bata bestearen atzetik joan dira hotza josita, eta ezin deskriba daiteke hau guztia zer bilakotu den. Lukas nirekin egon zen gailurrean. Gora egin nuen minduta Lukas agertu ez zitzaidalakoan.
Halako batean, elurrak zeruari eskua oratzen dion tokian lotu nintzen harrituta. Aurrera segituz gero, bera joango nintzen, eta bera ez, gora joateko nintzen ni. Eta gelditu egin nintzen guztiz, gatzezko, anpuluka, zu egiteko garaia zen orain, zo egizu, begiak nirrotu barik. Eta non zegoen Lukas? Hortze, nire arnaza berean zegoen, hortze, nire neoprenozko beroan, nire negar zotinitogarrian. Hortze izilik, niri zo, alai, biok lorturik baiken neukan ametzura, zikza, igotzea, ametzura. Ametz izatetik, beste zerbait izatera, igaro zen bapatean, errealitate deritzotena agian, gomuta oroitzapenaren pertzezioa lausotua. Ez dakit oso ondo, burua ere lausotuta eduki nuen istant batez, baina hemen galduko naizen dimentsionetan absurdoa ez du zentzurik. Eta biok, Lukas eta biok, negarrez hasi ginen, zergatik oso jakin barik, kontrol barik hartan ere. Baina beste inoiz ez bezala, gozoa izan zen negarregitea, ez mingarria. Orain arte negarregitea zaminarekin lorturik bainuen. Eta azkatze gizako bat neritzon uneari, dardara lasaigarri bat, dimentsio bat, arimaren malgutze barea. Agian, onaino etorri gara, Lukas eta biok, gozo negar egitera, horretara soilik, minik gabe negar egitera, baino ez. Orain, txokolate pixka bat jango nuke orain zuekin. Amaierara gailurrera iritzi gara dizkideok. Txokolatea hartzeko unea heldu zaigu azkenik. Urtero legez berba potolo batzuk esatea dagokit eta euskararen eguneko aurtengo adierazpen instituzionaletik atera ditut. Hauezek dira hitzok. Lana, ilusioa, elkarlana eta euskaldun berriak. Lana eta ilusioa dira lehenengoak. Kontrakarrean biak askoren iritziz. Lanak profesionaltasunak ordea ez du ilusioa itzaltzen. Guk adibidez, ogibidekoa dugu hizkuntza bera, eta hizkuntzaren kalitatea zaintzea eta adorez, kementzu eta ilusioz diardugu horretan. Profesionalok ondo dakigu egotetik egiterako aldea zertan datzan. Gu ez gaude euskararen alde, guk egiten dugu euskararen alde. Elkarlana datorkigu gero, elkarlanean aritu behar dugu naita nahiez. Are gehiago, esango nuke kondenatuta zigorduta gaudela elkarlanean eta batera aritzeko eta ederto dakigu hori gainera Portugaleten. Gutxi izanik, nor bere aldetik baldin bagabiltza gureak egin du zeharo egin ere. Azkenik, Euskaldun berriak ere aipatzen ditu adierazpen instituzionalak. Euskaldun berriok aipatu egiten gaitu izan ere. Eta esaten du ezinbesteko elikagaia garela euskararentzat. Horretaz, erabat jabetuta, iaz Euskaldun berrion omenaldia egin nahian, izen hori ezarri genion Santa Clara Kulturtegiko areto nagusiari. Ordutik ona, Euskaldun berri aretoa izena daramalarik. Eta bukatzeko berbasopa egin nahian, segi dezagun Portugaleteko Euskaldun berriok lanean, elkarlanean, batera eta ilusioz beterik. Datorren urte arte, abiorik ez.